Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, milaka pertsona Benedikto Aita Santuari azken agurra ematen Vatikano hirien, eta milaka pertsona Pele futbolariari azken agurra ematen Brasilen azen olak urte hasiera. Eta nazioarteko diru funtsak esan du, urte berri hau 2022 baino komplikatuagoa izango dela. Barkatu baina iso. Zer? Iso. Zoa? Iso. Ez dut horrela hasi nahi gaurko saioa. Bueno. Az gaitezen berriro, mesedez. Vale. Atzera. Of the wreck you went and left, Bigarren kafea, bigarren saiakera. and I'm dealing with dilemmas. Emaiozu bigarren aukera bat sarrerari. Now so stressful life, Bigarren kafean, naiz irratia. and I'm drinking stronger spirit. Ea horrela goiuri, Uzei Terminologia eta Lexikografia Zentroak proiektu berri bat aurkeztu du. Neoloteka. Errealitate berriak izendatzeko, euskarak beste hizkuntzetatik mailegatzen dituen edo euskaratik bertatik hiztunok sortzen ditugun hitz eta esamolde berriak biltzeko hiztegia. Egitasmoaren helburua euskarazko neologismoak identifikatu, bildu, aztertu eta sarean edonoren eskura jarriko dituen behatoki bat sortzea da. Abia puntu gisa, neolotekaren atariak 50 neologismo biltzen ditu. Eta asmoa da, hilabetean 20 neologismo inguru gehituz joatea. Hori bai, argi utzi dute, kanpo utziko dituztela berariaz hizkera sexistazko esamoldeak. Eskerrak. Guazen ba, kuskusatzera. Hitzekin jolasean nahi gabe zu sortzean ahots gordetan gora pilatzean bilatu gabe. Ea ba, topatu dudan lehen hitza. Gain turismo. Helmuga turistiko batean turismoak duen inpaktua bertako biztanleen bizikalitatean eta edo bisitarien esperientzien kalitatean gehiegizko eragin negatiboa duena. Horixe pairatzen dute Egipton erregeen haranean Tutankamonen hilobirako turismo masiboak iaia suntsitu du faraoien etxea. Gaurko egunez, 1924ko urtarriaren 3an, Howard Carter esploratzaileak Tutankamonen sarkofagoa aurkitu zuen erregeen haranean Egipton. Ordutik, milioika pertsona joan dira hilobia bisitatzera. Horregatik duela urte pare bat gainturismoaren ondorioz hilobia ixtea erabaki zuten. Zai Hawass Egiptoko Antibaleko gauzen kontseilu goreneko idazkari nagusiak adierazi zuenez, bisitak mugatu ezean 200 urte barru erabat suntsituko zirela hilobiak bisitatzen dituzten turisten arnasketaren ondorioz. Atuanasa. Neolotekako beste hitz bat hartuko dut orain. Otaku. Anime, manga eta Japoniako herri kulturarekiko zaletasun bizia duen pertsona da, otakua. Begira, gaurko egunez jaio zen Amaia Romero abeslari nafarra. Operación Triunfo 2017 saioa irabazteagatik egin zen ezaguna. Eta Amaiak oso gustoko du Iruñako Yamaguchi parkea. Eta abesti bat eskaini zioniaz, gaur, bere urtebetetzea ospatzeko abestiaren bertsio japoniarra kaleratu du. Machinoko en Pamplona omoidashitai no. Badakizu zerten otakua? Zer? Euskal Herrian elurteak iristen direnean izten duten lehen mendatea. Otakua. Barkatu entzule okerna, nere buruari grazia handia egin dio dela. 人生で初めての彼のキスだった
eta neolotekako beste hitz bat. Eko antxeta. Mesedez, Kriston grazia egin dio nere burari. Niri hori eragin dit, Eko ez dakit antxietatea bai, txiste txarro. Neolotekako beste hitza, eko antxietatea, ingurumenaren aldeko kezkak eragiten duen antxitate psikologikoa. Edo arzalpen, gizonak emakumeari emandako azalpen antuste eta paternalista. Wow. Mansplaininen euskarazko ordaina. Eta bi horiek ondo ezagutzen dituena, Greta Thunberg. Gaur 20 urte beteko ditu ikasle eta aktivista politiko suediarrek. Zorionak, Greta, ospatzeko sekulako astea duki du Twitterren. Esango nuke. Greta 2018an egintzen ezagun klima aldaketaren aurkako borrokarengatik. Klimaren aldeko lehen eskola greba hasi zuen Suediako parlamentuko erekinaren aurrean eta urte hartako abenduan Nazio Batuen erakundean mintzatu zen klima aldaketaren gaineko jardunaldietan. Davoseko munduko ekonomia foruan ere aritu da, baina luzaroan ahaztuko ez duguna asteontako zaplasteko izango da. Andrew Tate, Andrew Tate eta Gretaren arteko hartu emana entzun alduzu, Terzinguru pixka bat jarriko dugu. Andrew Tate, boxeolari ohi eta influencer bat da. Bere komentario arrazista, sexista, homofobo, misogino eta iraingarriengatik ezaguna. Horrez gain, klima aldaketaren negazionista da. Urrea balio duen gizona. Ni gizon ergela naizta, ala haizta malez. Ni gizon ergela naizta, aurkitu nahi dut egia. Hori baietz. Aurkitu nahi dut egia, estropozotan daramat nire bizitza erdia. Ni gizon zuria naizta, ala haizta malez. Ni gizon zuria naizta. Duela egun batzuk Twitterren argazki bat jarri zuen, eta honelako zerbait idatzi zuen Andrew Tate delako honek. Kaixo Greta, 33 auto dauzkat, mesedez, emaidazu email bat nire autoen eta beraien emisio kutsagarrien zerrenda osoa bidaltzeko. Eta Gretak honako erantzun zion. Bai, noski, bidali email bat zakil txiki energia abildua topatubizitzabat.com elbidera. Sekulako zaska izan zen. Teitek bideo batekin erantzun zion, eta biharamunean atxilotu egin zuten. Izan ere, talde kriminal antolatu baten eraketa egozten zaie pertsonen salerosketa eta bortxaketa sustatzen zituena. Errumaniako fiskaltzak leporatu die emakumeak errekrutatzea material pornografikoa sortzera behartzea eta ondoren banatzea. No esperaba su venganza y se quemó, se quemó, bari bari se quemó. Ez dakigu Gretarekin tirabirak eragina izan duen atxiloketan ala ez, baina bere atxiloketaz pozten garela, hori seguru. Eskerrik asko eta zorionak beraz, Greta Thunbergi. Andrew Tateen argazki bat jarri beharko du neolotekak arzalpen hitzaren ondoan. Esango nuke. Eta historio bitxionekin hasiera emango diogu gaurko saioari. Ez gara sareetatik aldenduko. Bilboko Olentzerok zeresana sortu du eta Juan Ignacio Artxogarekin horretaz arituko gara. Ibai Aizpuruaren barraka bideojokoa ezagutuko dugu. Eta ondoren egile eskubidez arituko gara. Aizue, hau guztiak gaurko menuan urtarriak 3 ditu gaur eta aste artea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz erratian zarete. Julen, hau 5. programako koreografia nobia dek! Hobia etzeget errezagoa bai. Zuekin jaun Andreok, Julen, goiko etxe horbe gozo jauna. Arratsaldeon. Zuekin jaun Andreok, goiuri ezeiza arandi Andrea. Arratsaldeon. Eta zuekin izketan ari zaizuen mozolo hau, Inigo Asensio Lurbideik, hor bigarren kafeak 500 eta bigarrena du. Arratsaldeak 4 eta 14 minutu izango ditu 6 segundo barru, eta gaur 3 ditu urtarriak, gu ere 3 gara hementxe, zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko. Eskerrik asko hor egoteagatik, ongi etorri. Naiz irratira bigarren kafera.
Ba, maite duten tarteari eman beharko digu, edo maite duten tarte abiatu beharko dugu egunero legez, eta horrelaxe egokitzen delako ezkerretik hasita, Julen Goiketxe Arbegozok bota beharko digu, bere maite duta, edo bere maite duteza, edo danakoa. Ba, biak nola baitere gaurkoan inigo saioa hasteko, eta urtea hasteko, niretzat urtea, dena esaten hasita, urte berri egunean bertan, urtarrilaren batean, hortxe eguerdi partean, Bienako Orkestra Filarmonikoak eskaintzen du urtero kontzertu bat, eta, bueno, gustatzen zait ikustea, urte batzutan lo desente eginda, beste batzutan gutxiago eginda eta buruko min puntuarekin, baina tira, aurten ere ikusi dut, eta niretzat urtea, badakizu noiz hasten den, niretzat urtea hasten da, orkestra horrek azken kantuan Radetzky martxa jotzen duenean, sarreran, kaja jotzen ari den pertsonak egiten duen redoblearekin. Orduan, ez dakit, orduan esnatzen naizela goera bat, edo, nizat, urtea orduan hasten da, eta aurten ere ikusi dut, eta hori da nire maite duta, baina, kontzertu berarekin lotuta badut maite dutez bat, izan ere, kontzertuaren ostean, Daniel Froschauer, orkestako presidenteak, bainbat adierazpen egin ditu, eta atera da, ea emakume batek, noiz zuzenduko ote duenez, urte berriko kontzertu hori, Bienak Orkestra Filarmonikoa, kontzertu horretan emakumezko batek noiz zuzenduko ote duen, eta gutxi gora bera, berak esan zuena izan da, bueno, iritsiko da momentua, baina nolabait ere emakumeak horretarako prest daudenean, esan ez bezala, oraindik ez dagoela ez, orkestra bat zuzentzeko behar bezalako gaitasuni duen emakumerik. Badakizu zein egongo den horrekin ados? Jota. Jota, eta bereziki bere Donostiako alkatea Eneko Goia. Horixe pentsatzen ari nintzen, ze ikusi dut... Badu diskursoak hortik ez? Ikusi dut sareetan ez, sekulako zeresana sortu duela iruzkin horrek, baina horixe pentsatzen ari nintzen Julenek kontatzen zuen bitartean, ez dago, diskurso hori ez dago hain urruti, ez? Esan zutenean, emakume alkate gairik ez dagoela, ohitura batzungatik, eta bla bla bla, eta bla, diskurtso nahi guantzekoa da. Jota oso alderdi tradizionala dela, eta tradizio batzuk ez daudela gaizki. Hori esan zuen Eneko Goia Donostiako alkateak, eta uste dut hori dagoela, Bienako Filarmonikaren zuzendariaren adierazpenen muinean, ez? Gutxi gora bera, akaso ikusiko dueneko Goia datorren urtean Bienako kontzertuko lehenengo lerroan. Akaso, are okerragoa da, ze hemen bakarrik ez dago tradizioari egindako olako omenaldi, ez da egite, zentzugabe bat. Hemen badago sinesmen edo, pentsakera bat, oinarritzen dena emakumearen gaitasun ezean, alegia, esperientzia asko behar da orkestra bat zuzentzeko, eta hori norbaitek baduenean, ez, oraindik inork ez palu bezala. Kontu hori da, adierazpen horiekin hori da esaten duena, ez, oraindik ez dago emakumerik orkestra zuzentzeko gai dena. Gutxi gora bera, beste hitz batzukin esan da, baina hori da. Él era un violador cualquiera, tenía por delante toda una vida de alegrías y penas. Zein da zure maite dut, Goiuri? Kantu hau beste artean. Izango nuke. Begira, nire gaurko maite duta da, 4 minutu terdi kontzeptua. Izan ere... 4 minutu terdi. 4 minutu terdi. Izan ere, festa egun hauetan, Italian egon naiz, oporretan, eta Florentzian badaude horrela kalean argazki makina batzuk, fotoautomatika izenekoak, enpresa batek zahar berritu ditu eta berriro kalean jarri ditu, lauzpabost daudela, dira argazkiak ateratzeko kalean egoten diren makina horiek, baino oso zarrak. Eta, zahar berritu, martxan jarri eta hortxe daude kalean. Eta, nahiko ospetsuak egin dira, izan ere badute bere xarma, ez? Bai zarrak direlako, bai argazkiak zuri beltzean ateratzen dira, eta badaukate horrelako, ez dakit, filtro bat izango lituzela, baina benetakoa, kamerak zarrak direlako. Eta zuk, ara joan, 2 euroko txampona sartu, eta 4 argazki egiten dizkizu. Baina, gero, 4 minutu terdi behar ditu, argazki horiek ateratzeko. Ez da gaur egungo makinak, 8 argazki minutu bakarrean horrelakoak izaten dira, honek 4 minutu terdi behar ditu. Tardun zuk, hortxe jarri, argazkiak ateratzen dizkizu, eta gero makina kanpora ateratzen zara, eta hortxe goten zara makinaren zai 4 minutu terdi horietan. Eta
niri egokitu zitzaidan, une horretan, gauza asko aldatu egin zirela. 4 minutu terdi horietan, ilundu egintzen eguna, arratsaldeko 5 inguru zirelako, eta beraz, argazki makinara sartu aurretik, nuen, gailur batera igotzeko intentzioa, baino, argazki atera zenerako, ja intentzio hori albo batera utzi behar izan nuen, ja gaua zelako. 4 minutu terdi horietan, nire aurretik argazkiak ateratzen aritu ziren 2 pertsona, bikote bat, haserretu egin zen. Baina argazkian muxukatzen agertzen ziren. Naiz eta 4 minutu terdi horietan, gerora haserretu eta muxurik etzen egongo denbora luze batean. Beraz, 4 minutu terdi horietan, gauza asko eta asko gertatu ziren, eta bueno, grazia egin zidan kontzeptuak eta pentsatzeak zenbat aldatu daiteken bizitza bat 4 minutu terditan. Beraz, hori maite duta. Se lo busco, se quemó, bapsu bari se quemó. Nik maite ditut, Goiuri lapurtzen dizkedan ideia, gerora ideia hauekin zerbait egiteko. Behin sorbeltzen hegaldiaren inguruan hitz egin zuen, eta badakit inoiz kanturen bat egingo duela sorbeltzen hegaldiari buruz. Eta 4 minutu terdi horietan ilundu zuen egunak, nik uste badela edozein kantugilek errez lapurtuko luken esaldi bat, ez? Bai. Bueno, baina gero aitortza txikiren bat edo. Ikusiko dugu. Lo mejor. Aitortza ez, Goiuri, eskubideak, xoxak, eskubideak. Hori da. Gero itzingo du eskubideen inguruan. Bai, noski. Ja merkeago diren horien inguruan. Agortu egiten diren horien inguruan. Eskubideak agortu, bai. Ustiapen ekonomikoaren epea agortu egiten da. Aizu, badakizu zein den Juan Ignacio Artxuaga? Zein den? Bai. Bueno, ustez bai. Eta badakizu zergatik ez den oraindik iritsi gurera? Bai, esan digu 5 minutu barro iritsiko dela. Hori nekien nik. Ez duzulako gure txata irakurtzen izango da, orduan. Jatu, benabire. Mandik aurrenekoa, urteko aurrenekoa. Bueno, oin dela 17 segundo idatzi duzu. Arratsaleko 4 eta 23 minutu, eta hementxe Juan Ignacio Artxagarekin olentzero hori inguruan aritzeko prestatzen, baina dantzarako gogoare badaukagu. Eta ire maite dut entzuteko ere, bai? Noski baiet. Nere maite duta da, Goiuriri lapurtzen dizkidan kantuak egiteko ideiak. Hori zen maite duta. Bale, barkatu. Hori zen ez delako prestatu. Hori da. Baina oso politia izan da. Baina egia ere bada. Bestere matasmatuko nukeen, Ez, hori gustatu zaigu, Bestela, ikusteko, baditu dela gehiago. Adibidez, maite dut, etxeazpian dagoen tabernan egiten diaten txantxa. Eta edozein ordutan, ara hurbiltzen naizela, edo kaletik igarotzen naizela tabernotik, eta zerbitzari batzuk ikusten manaute, baina badira, bizpairu da. Ze, kafe utxa? Eta, baina igual, goizere arauntza jonda, barkatu baino, kafea bukatu intzaigu. Bueno, ziazu epakean. Probestu une hori esateko, ez, bigarren kafea, naiz irratian. Eta horrela kaletik, pixkatez, iragarki modukoren bat egin dezakezu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta are gehiago, kafe bat eskatzera joan goizean, eta askotan, goizean ona laborategira etorri aurretik, izaten naiz ez, portategiarekin, lan batzuk aurreratzen, pixkatan pakean, eta, WhatsAppeko nere egin beharren autotalde horretan dauzkadan gauzak egiten. E-mail hauek erantzun behar dira, beste hau da bestea. Eta olako batean hola giratu, da ikusten banaute ardi bigira da galduta da. Ze, beste kafe bat? Eta hori ere asko maite dut. Gustatzen zait, zaintza badagor. Negozio egiteko gogoare, bai, zaintza bat ere badagor. Eta zuk arazo bat duzunaren, ez egit, adibidea. Kafe gaiebi. Barkatu, WhatsAppeko autotaldeak, norbera taldeak, zuen talde horretan zerrendoiek behin ere laburtzen dira edo beti da luzatzen, egitekoenak. Nik laburtzen ditut. Bai. Hasi naizena da diversifikatzen. Adibidez, bat da apunteak garbi dago. Bestea da kantutarako ideiak. Ara? Begira, gaur goizean... Badakigu bat. Gaur goizean irakurri dut, Twitterren ikusi dut, neska batek jartzen zuela, jartzen zuen horrelako zerbaitan, sekretu bat kontatzen dizutenean, eta ezin diozunean inori kontatu, baino kontatzeko beharra daukazunean. Eta horren ondoan argazki bat. Eta argazkia zen, neska honek Ryan Reynolds aktoreari Instagrameko mezuen bidez, bere sekretu guztia kontatzen dizkio, ze badaki Ryan Reynoldsek ez duela irakurriko. Ez bere mezuak milioika jarraitzaile dauzka eta mezuak ez dituela irakurtzen. Eta orduan neska honek zerbait
ez dakit, zerbait kontatzen diote, eta esaten du, ai ama norbaiti kontatu behar diot, ezin diot inori kontatu, Ryan Reynoldsi kontatuko diot, eta, bueno, hello, Ryan, hau gertatu zait, eta bla, bla, bla. Eta horrela, mezuak eta mezuak azkeneko 2 urte hauetan bidali dizkiola, eta beste pertsona batek idatzi du, nik horixe egiten dut Beyoncérekin. Egunen batean irikitzen balin baditu bere mezuak, segulako sustoa hartuko du. Eta ikusi dut jende askok erabiltzen duela metodo hau. Eta orduan pentsatzen geratu naiz nik, ze pertsona famaturi idatziko diodan, ez da egit, nire barrenak usteko, nori idatziko diodan? Ez da egit. Ze izan behar du pertsona bat oso famatua. Oso famatua. Bai. Nizuk adiez, nik sentitzen dut, beste ekipo ziklista hori sortu zuen, Ryan Reynolds horri. Zera. Txiste hori ez dut ulertu. Txiste hori ez dut ulertzen. Ez dakiz txiste dan hori. Zubakizun Miguel Indurain ziklistan hortzan? Bai, noski. Atzo bazkaltzen ginela galdetu zuten, Euskal Telebistako. 80ko hamarkadan hasi zen txirrindularitzan. Hori galdetu zioten parte hartzaile bati eta zalantza egin zuen. Eta gaurko egunez hartu zuen erretiroa. Bai? Bai, urtarriaren 3an. Indurainek? Bai. Wow, hortaz nintzen jabe. Bai, kontua da Reynolds izeneko talde ziklista batean aritu zela, perikolegadorekin eta beste batzuekin, eta, besterik gabe. Baina, tira, emakume horrek edo neska horrek idatzi nahiko dio tipo horri bere hizkuntzan. Zuk adibidez zerbait kontatu nahi eta igual euskeraz nahiko zenioke kontatu. Bai, baina... Zein de euskal herritar famatuena, ezagunena, eta euskeraz mezua jaso eta normal jasoko duena. Alegia, adibidez, Aino Arteta, ez dut hortan ikusten, ze bera oso batuaren aurkakoa da, ze artifiziala da, eta tolako, ze mimi, orduan. Izan behar du, euskeraz dakien pertsona famatu bat, nik uste dut, sareetan. Euskeraz jator xamarre egiten duena. Zakit, eta jarraitzaile asko dituena, hemen gakoa da, pertsona oso ospetsua izatea. Helburua da zure mezuak ez irakurtzea. Helburua da mezuak ez irakurtzea. Jon Ramek badaki euskeraz? Bai, Jon Ramek, ezakit, milaka eta milaka jarraitzei izango ditu, ez? Bai, Jon Ramek badu gauza grazioso bat, eta da, haren izkera Jon Barrikakoa da, oker espanaiz, aita ez da euskaliztuna baino ama bai, edo alderantziz, gurasoetako bat du euskaliztuna, eta euskeraz sano egiten du, jatorre egiten zuen urte asko daramatza atzerrian, eta orain egiten du euskeraz estatu batuetako izkerarekin. Alegia, boizin euskeraz ikasi duen, boizetar euskal arbaso duen batek egingo luken bezala. Oso gauza kuriosa egiten du. 500.000 jarraitzaile. Buah. Bai, nik uste dut... Nik uste dut gurago dola pixkat hola egiten du, Amerikan izatutako bizkairarekin. Torre nintzen. Pixkat, eta... Juanina, ziartxeaga, arratxaldean! Arratxaldean. Aizkrimixe, esateme. Aizkrimixe? Aizkrimixe. Oizenik esatu. Aizkrimixe. Bai, egatu da, aizkrimixe. Begira. Bueno, eta maiteotekin bukatzeko, maite dute lauak baino 5 minutu gutxiagotan amaitzen denean Heren talseko ziklokroseko proba nagusia, eta Julen Goikoetxea lankideak hortxe jarrita duenean, eta elkarrekin ikusten dugunean, nola Banaerti, Vanderpoolek gain hartzen dion, bide batez, bai ezatu dute, Banaertek azken itzuli hortan, gurpila zulatu duela, Julen. Gurpila zulatu duela. Bai, eta akaso Jon Garate lankideak eman beharreko berria litzateke hau, baina Vanderpoolek irabazi dio Banaerti bere etxean, jaioterrian, Heren talsen, eta, bueno, gurpil zulatze bat tarteko, hori ere sentitu dugu, lako zerbait gertatzen ari zela, baina, bueno, volumenik gabe ari ginen, eta ez dugu oso garbi. Jakin zer gertatzen den, hau esan da, maiteutak bukatu ditugu? Bukatu ditugu. Garbi dagoazu zein den euskal herritar hori Jon Rame idatziko izkizu horrelakoak? Bai, gero, ez zagite, burura etorriko zait beste euskal herritar oso ospetsu Instagramen kontua duena eta mezuak irakurriko ez dituen hori, zein den bururatuko zait, baina momentuz Jon Ram, garaia. Ziarituño dolor borrokoen bat, jarritzaileak kopuruagatik. Ziarituño bere mordoa ditu, bai? Gehiago dukiko ditu. Ane igarti buru. Bai, anek hainbeste baditu, izango ditu, bai. Baina, bakizu, ane igarti bururekin zegertatzen zaidan, pentsatzen dudala, ezagit, bere irudia daukat, ezagit, emakume jator batena, ez? Tordun sentitzen dut, berak irakurriko dituela nere mezuak. Ibal, bai. Itziarituñok 5 milioi jarraitzaile dauzka, Wow. Baina, itziarituño egoten da, bere zaleekin hartu eman horietan, eta... Baina 5 milioi dira, Juri. Bai. Eta Jon Ramek zen baditu? 500.000. 500.000, Amarraldiz gehiago. Amarraldiz gehiago itziarituñok. Telebistaren boterea, Bai. Bueno, telebistaren boterea ere badu Jon Ramek, noski baina, bai. Horre zuten bere garaian, ez? Hor nabaritu zutela, La Casa de Papelen arrakasta. Sare sozialetako jarraitzaile kopuruak denbora gutxian nabarmen gora egin zuenean, bazegoela zerbait.
bai, eta batez ere atzerrira esportatzen diren horrelako telesaiak, eta zegero, egoen dela gutxi aipatu genuen, Itziar Ituño jarraitzen zutela, Kolombiatik edo nondik zen, Goenkale ikusten zutela Goiuri? Itziar Ituño duzka Filipinetan jarraitzaile mordoa. Ez dakit horretaz aritu ginen, baina ez dakit zergatik bereziki Filipinetan... Juan Ignacio Artxoagak ere Filipinetan jarraitzaile mordoa dauka. Juan Ignacio? Arratxaldeon, behingo, zola atajuz. Arratxaldeon. Ondo lao. Oso ondo. Behandu etorri ez, Bai, behandu etorri na, bai. Nia bestela ondo. Siestan logeatu na. Aizu, Filipinetan jarraitzaile galdozkazu. Launak. Bueno. Euskaldunak, hola puntista jondakoak, edo bestelakoak? Ez, bertakoak. Bueno, bertakoak ere badira, ja dagoeneko duela 40 urte joan ziren alegitarrak, eta horrelakoak badira. Badira, bai. Han arrakasta pilatu eta Filipinetan azkondu zirenak. Eta... Hemen bazan, oindala urte batzuk hiltzan, baina nik ezautu nuen, hemen bazan, gizon bat, Zebun jaiotakoa. Tolosar bat. Bai? Eta oindikan familia du, Tolosan. Zebun bizida, Manuel Larrañaga, bai. Paco Larrañaga preso ezagunaren aita, eta ura puntista joan zan bertara, eta han Euskaldun mordoa daude. Bai, eta tartean, hau bera, eta Zebun bertan, bai, Zebun bizida bera ere. Iri handi xamarra da, Zebu Filipinetan akaso ezan ezaguna, baina iri handi xamarra, nagusi xamarra. Iruzpalau iri handienetako izango da Zebu. Manila eta Zebu die, Madrid eta Barcelona bezala. Ni aurreneko aldizan izan nian, telebista jarri, eta zestapunta ematen aizien, tagaloz, eta ulertzen nuen hitz bakarra zan, tarteka pelotari, esatezun. Alaxe ditzen zioten eta. Bai, player, esan beharren, pelotari eta pelgora eta pelotari bera, esatzen, bai. Begira, Gorkak idatzi du, bederatziron jarraitzaile dauzkala, martxorako 1000 espero dituela, bere urtebetetze egunerako, eta, hortxe, Euskal Herritar famatua, nik mezuak bidaltzeko modukoa. Eskerrik asko, Gorka. Ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero. Noizkoa da, olentzeroren kantu hau? Duela 3 urtekoa? Bai, geixo. Asko ere ez ditu, baina... Nik duela gutxi ezagutu dut, aitortu ardizut. Duela gutxi ezagutu dela. Kagu ikastolako arrazistakoa, gara. 2014. 2014. Ikastolaren hau heldu zen. Beraz, 8 urte. 8 urtek tradizio osatzeko ez da egiten ematen dutun, baina hau bada... Nerean, etxekoak bere langentzatu honek. Bai, ez da? Entzun orduko, bai. Ametxek 8 urte gutxi hau ditu, baina. Bai, ba. Tira, Juan Ignacio Artxoagari izan diogu, haizu, egun hauetan iskanbile izan da, edo, polemika izan da, Twitterren bereziki, bestelako sare sozialetan dakaso baita ere, eta, Bilboko udalak antolatutako, edo Bilboko hirian izandako olentzeroren kabalgata horren inguruan, eta horren irudikatze, Disneylandikoan esango dugu, edo ez dakite, ambizio handiz eta asmo handiz egin dute, halako interpretazio, oso performatiboa edo show handia sortu duena, baina horrek nonbait urrundu du, olentzero bere esentziatik, zaiz esentzia den olentzerorena, baina hori ere aipatu behar du, ez? Txio batzuk irakurriko ditut. Ados? Ze Bilboko udalak izan ere Twitter kontuan jarri zuen olentzeroren bideoa, eta jendeak, erantzun egin du, eta horrelakoak adibidez. Ongi dago modernoa izatea, baina tanto, beste batek, gure kultur ondarea horren manera itxuragabe eta irrigarrian agertzea, gaur arte iraunduten tradizioak loituz etnozidioa da. Usadioak maitasunez mantendu dituzten guztienganako errespetu falta. Beste batek hau ez da olentzero, hau Willy Wonka da. Piskat Willy Wonka itxura bazaukan, bai? Aurten olentzero menditik jaitsi biharrian Disneytik etorri da. Lotxagarria da olentzero hau, burla bat gure ikazkinari. Zaborra. Beste batek ez dute zer esango, eta horrekin asko esaten du. Olentzerok ikatza egiten du. Disneyen olentzero, horrelakoak. Eta Juan Ignacio hori esan genio nahizu, hemendik tiraka zerbait kontatuko diguzu. Iritzia eman akaso ere bai, baino olentzero eta olentzeroren pareko bestelako figura europea roiek, eta hor badaude Santa, eta Santa Claus, eta San Nicolás, eta
Gero Aita Noel beste inguru batzuetatik zetorrena, eta ez dakit guztiak ere, zenolako asmakizun diren, zenbaterainoko pixua edo erroa duten gure kulturan, eta nondi datu zen, Juan Ignacio? Bueno, nire iritzia emate baino, uste nire iritziak ez duela asko balio, esan nahi dut, iritzi, bakoitzak, norberea ez da. Baina informazio batzuk bai, iritzia, agian aldatzeko edo pixka bat relatibizatzeko, ez da? Txokantea izan daiteke eta txokantea da askorentzat. Aurreneko gauza pentsatu behar duguna da, gauza horiek denak ez diala, neolitikotik honea datozen tradizioak. Tradizioak ari dira etengabe aldatzen. Eta aldatzen dira, errotuta dauden, sustraituta dauden gizartearen arabera, eta gizarte hori aldatzen den neurrian tradizioare aldatu egiten da. Eta ez hemen. Hori gertatzen da alde guztietan. Orduan, halako datu bilduma txiki bat egin da, kuriosidade bezala, gaur zer daukagu hemen? Gaur daukagu olentzero bat, besteak beste, opariak ekartzen diena umei, ezta? Noski, olentzero goindala gutxi etzien oparirik ekartzen umei hemen, eta hau Santa Clausen edo imitazioz sortutakoa da, ezta? Baina Santa Claus bera ere horrelako sinkretismo batetik, horrelako nasketa batetik sortu da, ezta? Eta hori esplikatzean nik uste interesgarria dela, ikusteko hemen gertatzen zaizkigun gauz horiek, ez zaizkigula guri bakarrik gertatzen, eta ez diala hemen bakarrik gertatzen, ezta? Eta pixkate, normaltasun horretan sartuta edo ikusita beste tokitan egiten dela, agian jendea, ez du hain mingarri edo topatuko, ez? Santa Claus da Sant Niklausen laburdura, ez da? San Nikolas, azkenean. Azteko, ikusteko gaurko Santa Claus txurigorriz jantzita eta opariak partitzen da jo egiten duen horraino iristeko nundikan abiatzen gea laugarren mendeko Turkiatik. Totaino. Laugarren mendeko Turkian bada San Nikolas, hori da, San Nikolas, obispo bat, famatu egiten dana, oso gizon zintzoa zalako nonbait, eta bere ingurukoei eta laguntza emateziena, eta bere opariekiko loturaren sorrera da, anekdota edo legenda edo nahidan bezala, edo ez dakit egia ote da honatzean, oso aspaldiko kontua dalako, baina kontatzen da bere lagun bat, laguna edo mireste zuen pertsona bat, geratu zala bate dirurik gabe, ez dakiz gertatu zitzaion, eta geratu zen bate dirurik gabe, eta 3 alaba zituen, eta ezin zituen ezkondu, garai hartan alaba ezkontzeko dotea eman behartzalako, eta ez zeukan doterik. Eta badirudi, han garai hartan, doterik ez zeukena, eta ezkontzarako etzana, putarako zeukela patu bakarra. Orduan, prostituzioan ez sartzeko, santu honek, santu etzen izango, baina joan zen izkutuan, ez zuelako humiliagarri izatea nahi bere lagun horrentzako, eta poltsatxo bat urre utzi zuen. Leiotik sartuta, eoztakin nola. Beraz, oparilaren eta izkutuko oparilaren kontua hortik handator. Eta horrekin lortu zuen, alabazarrena ezkontzea urre hori dotetzat eman da. Eta gero, berdin egin zuen bigarrenerakin, eta berdin egin zuen hirugarrenekin. Orduan gizon horrek, naiz eta erabat pobretuta egon, 3 alabak ezkondu ahal izan zituen, ezkutuan egindako oparioi esker. Hori da nolabait, gure opari egintza honen prehistoria, hortikan dator. Hortikan lotzen da San Nikolas opariekin, ezkutuko opariekin, eta gerora, oso santu famoso egiten da, jendeari gustatu itzaio, gauza horiek eta begionez ikusten du jendeak, eta erdiaroan sortzen da, ez dakigu nun, Alemanian badirudi badagoela, baina hor Europa zentralean
beste leyenda bat, liburu zarretan ez dagona, beraz badakigu berria dela, erdiaroan sortzen dana, eta da, gosete garai batian, harakin batek hartzen ditu 3 ume, eta akatu iten ditu, eta xixinan jartzen ditu, hola, bigun ditezen gero merkatuen saltzeko haien haragila. Eta ez dakit nola, San Nikolasi iriste zaio berri hau, eta joaten da, eta milagro egiten du, eta pizten ditu eriotzatik ume horiek eta bueno, hori da bigarren kontua. Orduan daukagu legenda batek oparilekin lotzen duena eta bestea umeekin lotzen duena. Eta handik aurrea ja Europan eta erdiaroko Europan San Nikolas da umeen santua. Hori batetik. Eta gero badakigu erdiaroan eskualde germanikoan badala ohitura bat, ez dakigu aurrez zetorrena edo ez, segurasko Eliza bidez etorritakoa, opariak egiteko umeei San Nikolas egunean. San Nikolas eguna da abenduaren 6, San Nikolas bezperan, abenduaren 5 egite ziren opari horiek. Bueno, hori da daukaguna momentuz. Momentuz ez olentzeroik eta ez olakoik ez zaigu inundikan ageri. Bale. Ze gertatzen da? Erreformakin Luterok 16. mendean nahi ditu alde batetik Ama Virginia nahi du tatxatu, eta bestetik santuak ere tatxatu nahi ditu. Zati, Jesu Kriston zentratu. Esateu, santuak Erromako Elizak eta erabiltzen ditula gero bere diruk eta bere zeketa ateratzeko jendeari eta devozioik paganoak diala nolabait. Orduan, saiatzen da San Nikolasen kontu hau eta sustraituta zegoen umei opariak San Nikolas bezperan egitearen ohitura hau Eguberritara pasatzen. Eta saiatzen da bi gauza egiten, data aldatzen eta pertsonaia aldatzen. Handik aurreak Jesu Kristo izan dadin opariak ekartzen dituena. Eta batean arrakasta du eta bestean ez. Orduan, data aldaketan bai, San Nikolas bezperako opariak Eguberritara pasatzen dira, baina San Nikolasek indarra handia du, eta naiz eta dana kontra egon, eta giro erlijiosoa protestantismoan eta kontra egon, lortu egiten du bizirik irautea eta tradizioa horlaxe mantentzen da. Eta gero, orduan daukagu San Nikolas bat, Santa Claus, obispo bezala, obispoaren kapa gorriakin eta bizar gorriakin, badaukagu Holandan eta Alemanian 17. mendean, edo badaude horrelako itxurako pertsonaia. Margolanetan eta ikusten direnek. Bai, hor bialdu izkizuet batzuk. Ari dago, juri streaming bidez jarraitzen gaitu zuen hori erakusten. 17. mendean, umeak etxe batean eta opariak jasotzen, erakusten dituen kuadro bat, eta gero besteak 19. mendekoak dira, hor oraindik San Niklas edo oso obispoa da oraindik, ez da zea tipo katxondo, Papa Noel katxondo hori, oraindikan oso solemnea da, bere makulu haundi horrekin, obispo makulukin, bere kapa gorriakin, eta oso solemnea, da orain, baino opariak banatzen ditu, eta hori dana. Gero jartzen diote baitare paje beltz bat. Zwarte Peter, olako ez dakit holandes esateala, Pedro Beltza, pajea, eta segura asko hortanak Holandak, Espainiak izan zuen konkistatuta, eta badago, eta zaldi egalari baten gainean dabil. Orduan, horreun lizke, baitare sinkretismoak, Espainik handatu zen kontuak, Moroarena, Pedro Beltza, paje bezala, eta zaldi gainean, bazakinik, errege magoekin, ez dakik oso ondo, baina badago olako evoluzio bat. Baina segitzen du personaiz serio bat izaten. Bale, hor daukagu gure tradizioaren sorburutako bat, adarretako bat. Beste adarra da Olentzerorena. Bai hemen eta bai beste tokitan. Badegu 19. mendean ere bidali dizuet Olentzeroren Father Christmas, alegia Papa Noel, Inglaterran. Kasik esango duke oso irudi bakikoa, Dionisiakoa, berri larru bizin, galtzak eta gerritik gora ezer gabe, koro berde nik ez dakite masti horriak dien, baina bakoren antzeko koroa batekin, janari mordo haundi baten erdian. Muxu gorrituta. Bai, eta edari jare ez dakite zote da hon, zatik horrik usten dan pertza burruntzaliakin, bakizue, giro anglosajoian,
edarila horrela partitzeko ohitura filmetan eta askotan ikusi izan dugu, ezta? Sarsaparrilla esate zutena, pertza hundi bat jarri eta burruntzaliekin edarila. Garai bat, gerora ere, igual moderno baino pontxea ere zerbitzeko. Pontxea, bai. Eta horra saltzen dana pintura horretan, itxura hori badu, bai. Sopa baino edarila izango gala. Berak itxura badu behintzat, txurrutian aritzearen. Txurrutari itxura totala. Eta bera, Father Christmas Inglaterran dagoena. Eta, bueno, orduan, batetik San Nikolasena eguarritara pasatzen dela, eta eguarritan horre olentzero edo Father Christmas katxondo moskortxo bat daukagula, batetik eta bestetik, pentsa dezakegu, gaur daukagun hori, Ameriketatik esportatu zaiguna, Ameriketatik esportatu zaigu hain zuzen, lehen kolono Amerikarrak hor elkarrekin daudelako edo elkarren ondoan bai Holandarrak, New York bakizue, Holandarrek sortu zuten, hor daude kolono Holandarrak eta kolono inglesak, eta bueno, badirudi nahasketa horrekin, hor sortzen dela gaur ezagutzen dugun Papa Noel hori, bertan biltzen dituna olentzeroren parranda zaletasuna batetik, eta San Nikolasen bidetik datorkion umeekiko lotura eta opariak ezkutuan egiteko kontu hori. Orduan, begira zezue, zen olako Macedonia, izan degun, horrea iritsi arte, ez da? Nolabait, bueno, honek ze erakusten digu, gauza hauek etengabeko bilakaeran daudela, ez daudela fosilizatuta neolitikoan, eta, bueno, denborarekin aldatu egiten dira. Eta azkenian hemen olentzerorekin gertatu dena, olentzero, zurrutero, tripaundi, sagarrustelez bete horrekin, oain opariak egiten eta ikusten dugunean, da justu Papa Noelekin gertatu den ibilbide berbera. Orduan, bueno, toki guztia, eta hori jakin gabe, esan nahi dut, hori ez da egin jakin da Papa Noel ez, hori horrela etorri da, eta bain konturatzen gera beste tokietan ekarri duen bilakabide berbera izan dela, ez da? Bueno, horreaino, pixka bat esplikatzeko nola aldaketa normala dela, aldaketa folklorearen barruan eta mitologiaren barruan eta etengabekoa dela, normala da, eta ez du eskandalorik egin behar horregatik ez da, eta gauzak egokitu egiten dira, hemen opariak garai batean ez zeuden, olentzero goindela 200 urte beste gauza bat zen, gaur egun ez gara baserritan bizi, ez ditugu auzoko otordu handi horiek egiten, eta etxe jakita edari bila ibiltzen, eta beste moduko bada, eta egokitu egin behar da, egokitzez dana fosilizatu eta hiliten dalako. Horreaino ondo. Horreaino, nik nola ikusten dean, esan nahi dut, ondo. Ez ondo eta ez gaizki. Horrela gertatzen da. Normala, horrela gertatzen da, ez dago. Juan Ignacio, zehaztasuna ondi zau galde daiteke, baina olentzero gaur ezagutzen dugun modu hortan, ze garaitan bihurtzen da, noiz ematen da erabateko aldaketa hori edo? Olentzero, guain izautzen dugun olentzero hau, batetik, izenak erakusten du aro baten, garai baten izena dala, ez? Gero pertsonai bati atxikitzea izen hori, nik ez da egin noizkoa da. Hor esaten da, 20. mende hasieran hor badaude argazki batzuk, leitzatik kontatzen da, nolan egite zuten, baina ez olentzero beti txapelakin da zeakin, olentzero zala, txorimalo bat, hainbat baserri giroan herriko festetan egiten dien horietakoak, arropa zar batzuk jarri, lastoz bete, itxura bat eman, da gero argin, ez dakit, makilka jo, edo su eman, edo horrelako dibertsio tipokoak ziren, ez da? Hori batetikan. Oain, pertsonaiak, nik ez dakit kantak noizkoak dien, baina kantatako batzuk benetan zarretikan badute. Zarretikan badute esaten dituen gauzetan, gero ja, ze hitzekin esaten duten jaz nahi sartzen, ez da filologia aldetik, Baina, olentzeron kantak baditugu, jainkua, eta Jesukristo, eta jaiotza, eta aikiature ez dituztenak, eta aldiz, Ernilloko erromeri batekin lotzen dituna. Fijatu baldin bazeate, hemen eguarri kanta asko eta asko, Jesukristo eta jaiotza eta ingeruak eta bestea, eta beste batzuk badauzkagu, urtero kantatu izan ditugunak egu herritan,
ez Jesukristo, ez aingerurik, ez jaiotzik, eta ez belengo izarrik, ez zer ez daukatenak, eta ego berritan kantatu izan ditugunak, alare ez da. Bueno, alde hortatikan, eta horra saltzen da, olentzero, zurrutero, ze hori, ni gustet, Europa iparraldeko, mundu neolitiko osoan, berdintxu hor ikusten dezu, Father Christmas hori bidaldu dizu edana, gaztego da, ez du bluxarik, ez du begigorririk, baina, bueno, azkenian da, beste errepresentazio bat, gauza beraren beste errepresentazio bat. Hori da, 19. mendeko erdialdekoa. Eta, bueno, hori pintatzen hasi zienian, esan nahi dut hori, dezente lehenagotikan etorriko zen, nik ez dakit. Gutxineko, berreun irureun bat urte, hoi baino gutxi goztetu, uste, eta segura asko, beste forma batean, edo beste izen batzukin, edo beste zen batzukin, asko zen lehenagokoak, Ados, beraz badakigu, olentzero, bueno, badatorrela ez, horre sasi nasketa batetik eta, bueno, Europatik ez etozen hainbat joretatik nastuta, gaurko olentzero, hori da. Eta bueno, Juan Inaziok aipatu duen bezala, eraldatzen ez dena hile egiten da, eta eraldatu egin da, eta gaur daño iritsi da. Baina esan behar dugu tamalez nasketa denak ez direla. Koktel izaten? Hori da, hortxe dukezu, sarrera. musika sartzeko aukera. Tamalez noski nasketa denak ez dira koktel izaten. Hori da, Saraso eta Arrek aspaldi, hain dotore esan dago. Bai, ni Bilbon gerta ikusi da nau, egia esan ez dute denborarik izan, goitibera begiratzeko, eta iritzi bat hartzeko, ez da? Eta gaina esan dut ez detela, iritzirik eman nahi, ez zaitela iritzia dela importantea. Iritzit importantea dela galderak planteatzea. Eta hor, nik ez dakit, batetikan olentzero bat ludikoa izatea, hori da munduko gauzarik normalena. Ludikotasun hori, zatik, olentzero da, janda eanda zurruta eta juerga, eta jotasu, hori da pixka bat, baserri giroko, auzo giroko olentzero hori, ez da? Bueno, gaur, jendeak kalean bizi da, eta, bueno, festak beste adierazpide batzuk ditu. Orduan, olentzeroren festarekiko lotura grafiko hori nolabait aldatzea, nik uste era bat zilegia dela. Parrandarekiko lotura hori. Orduan, dantza nahi dela? Bueno, ez dugu, hemen asto gainean jartzen gendon. Baina, olentzero dantzan jartzea, aldez aurretik, esango nuke, lengo lepotik burua, ez da? Bestelako burua, baina lengo lepotik burua, nolabait, Oain, show horretan olentzerok ze protagonismoa du, nik hori ez dakit. Zer da, hainbat Matrixen artean sartu duten beste dekorazio bat, ala benetan protagonismoa du. Bueno, hori ez dakit, eta hori galdera gehiago alde hortatik egingo nuke, ez da? Eta gero, bai, galdera bezala planteatuko nukena, olentzero hori eta azkenian esaten dugu, pertsonai hauek gizartearekin batera izaten dutela beren bilakaera, honek planteatzen du ez olentzero hori zer egin dioten, baizik eta, bueno, hori pozik eta ondo ikusten duen gizartea, ze gizarte da hori? Euskaldunak dira? Edo beste gauza bat dira? Esate baterako, ez da? Esan nahi dut, agian Euskaldun batzuk ofendituta sentitu baldin badira, eta beste batzuri oso ondo iritun bazaie, hor daukaguna da, agian ez daukagulak gizarte bat baino gehiago daukagulak gizartearen barruan, eta, bat baino gehiago badaukagu, deskribatu egin barko ditugu, eta izenak jarri beharko dizkiegu, ez da? Bati eta besteari. Ni hortikan egingo nuke gogo eta gehien bat. Interesgarria. Interesgarria da. Ni horrek badu diglosiarekin lotura ere, erabatekoa. Guztiz. Erabatekoa. Uste non hain dibazetorrela gaztainak erartia, baina estatuz gehiago, vuelta amaitu da. Tira, beraz, galdera asko plazaratu dituzu hor, mai gainean jarritakoak, eta neuk ere ez daukate iritzio argi bat,
ez dakite osotasunan ere ikusi beharko litzateke. Claro, du digabe, osotasunen ikusi beharra da. Baina nik bai uste dut baduela performance-etik oso eraginkorra eta oso ikusgarri izan nahi duen zerbaitetik. Bueno, ikusi dugun bideoan, Olentzerok badu protagonismo bat, baina egia da, bera baino 5 bidera handigoa den Troiako zaldi baten gainean doala, zaldiak oso Troiako zaldiaren representazioen antza dauka, egur ezurdura moduko batean, eta gero hor dantzak eta ez dantzak, eta egia da hor, igual euskal dantzaren zurruntasunari erreparatuz gero ere, hor badirela dantza batzuk ez dutenak euskal dantzarekin lotura gehiegi, hor TikTokeko dantzak egiten ari da Olentzero, eta momentu batean badirudi Makarena dantzatzen ari dela. Eta horrekin jendea ere harrituta ez, osea guk Olentzeroren daukagun ez, irudia edo hori guztiz apurtzen duelako Olentzeron Makarena dantzatzen ikusteak. Bai. Munduan izango die ritmoak Makarena ez dianak eta Olentzero dantzan jartzeko modukoak, ez da? Bueno, baina kasualitatez hori izan da, ez da? Kritika eta aiene, naiz batzuek esan ene, bertsoa dugu gukutsadura eta higiene. Horren beste iruin seme, iruin harta iruin eme, ezer ulertzen ez dutelako ote daude erne. Egoskorrak, berotu ditu motorrak, garaiko etxeak bezala orain momentu lehorrak. Patxizabal eta horrak, berorren bidez idorrak, zergatik ote dira nafarrak hainburu gogorrak. Lasartearrak definitzean entzun izan dut esaten, Hernani eta Espainiako usaia nola daukaten, Donostiarren pasta, Usurbildarren kasta, dena udalerri baten. Tamalez noski nasketa danak, ez dira koktelizaten. Euskaldurak ere bagara, nahasketa asko dagoeneko eta uste dute hor badagoela kultura nola lantzen dugun eta kulturari nola begiratzen diogun janinazio, neurri batean euskaldun izateare utzi dion herri batetik zerbait ere ez da. Ez benetan harritutan egon, benetan Sarasoatarrek nola insultatu lehiken hain gogor, hain modua deitxuan. Benetan... Talentua behar da, Bai. Baina herrimak batzutan laguntzen duz, bate formari begira geratzen da, neurriari ez, horko plane itxurari eta estetikari, eta han batean dan bateko eman dizu ez aplasteko eta etzara konturatu ere egin. Hortikan falta zaigu, nik benetan Olako humore gehiago gustoa ikusiko nuke. Oso humore, beste egun batean itzein dezakegu agian hortaz, baina ez zaizu iruditzen Euskal Telebistak euskeraz eskaintzen digun humorea oso insultantea dela euskaldunentzat. Alegia oso Alfredo Landa, Jose Luis López Vázquez, Pajares, Esteso eredukoa dela, eskaintze zaigun illa guztia. Euskal Telebistaren... Ni benetan, lazkao txikikin goatzen naiz, eta esatu, jode, haze aldea, zirila sartzeko, elegante eta, zeaik zalapartari gabe eta, en fin, bueno, hortxe gatzen da. Horalaren ikustu Euskal Telebistako lehenengo katearen eta bigarren katearen artean ere alde handia dago, ez? Ez da, ni bigarren ez dut ikusten. Bueno, filmak ikusten ditut hain. Bai, Smart TV daukat eta jate espainolak enduta. Eta horren ETV-ko filmak inglesez ikusten ditut. Begira. Hau benetan aholku bada, higienea sartu nahi baduzu etxean, espainol atera nahi baduzu etxetikan, Smart TV dana bertsio originala jarri, aukera dago,
eta euskera bakarrik da, euskeraz. Beste guztia inglesez eta turkoz eta txinoz eta hola, eta oso entretenigarri gehatzen da. Total beti ordenagailuan gaude. Hemen etxerako gomendioak Juan Ignacio Artxogaren eskutik. Bai, egia esan nik telebista espaldi ateran nun etxetik, gurasoenetik joan nintzenetik ez dut telebistarik izan, eta internetez ikusentzunezkoa konsumitzean hori nahiko ohikoa izan da. Nahiko aukera goten da bertsio originalen ikusteko dena, beraz. Bai, ala ere nik adiez, barre librea bezalako programak, saioek, ez ditute umore hain Alfredo Landa ikusten ikusi, ez? Uste dut lehenago izan ditugula, kaso, pixkate kutresiagoak ziren umore joerek, baina... Bai, barri librea eta monologoak, eta beste eskola bateko. Bai, hor badago beste eskola bat, ez? Hori ere, joder, beti, lehen hori esan gendun, utzi alde bat ere euskaldun jende hori, nun gehatu zaigon. Beti bestei behi da. Beti Espainien zeiten dan behi da, handikan urte betea kopiatzeko. Ze tristea da hori. Juan Ignacio Artxoaga agurtu bartzaitugu, umoretik ez dakit baduen, baina azken orduak batzutan errealitatea gainditzeko gaitasuna izaten du, eta guk azken ordukoaren bileko bidaia egin bar dugu gure estudio zentraletara, naiz irraten estudioetara, beraz, eskerrik asko, eta oraindik azken azpimarra egiteko geratu bazaizu, boletinaren ostean egingo dugu, baina uste dut agurtzeko aukera ere badugula. Bai. Juan Ignacio Artxaga, eskerrik asko. Urren arte, izan ondo. Eta bagoaz esan da bezala estudio zentraletara, antxe Jonteia lankidea baitugu, azken ordukoa gurera ekartzeko. Jonteieria, arratsaldeon. Bai, kaixo, arratsaldeon da izuela, Parixera begira gaude, izan ere, 2023ko erreforma izarra izango dena, erretiroko erreforma hori abiatzeko lehen bilerak egiten ari da Frantziako gobernua, CFDT sindikatuarekin arratsaldean, 3:00 aurrera bildu da Matinongo jauregian, eta giroa lasaitzeko adierazpenak egin dituen arren Elizabeth Borne lehen ministroako izean, CFDT sindikatuarentzat ez dira nahikoa, gobernuarekin bilera izan duen lehen sindikatua da, eta enkontrotik atera berritan langile xumeenen kalterako izango den erreformaren aurka jarraitzen dutela berretsi du Logan Bege idazkari nagusiak, ez daudela pentsioen erreforma baten aurka azaldu du langileen ordezkariak, baina ezin dutela onartu sistema are injustuago bat sortuko duen aldaketa bat. Goizean gogora dezagun lehen ministroak Elizabeth Bornek halako elkarrizketarako bide edo eman dezaken urratsak iragarri dituela, eta besteak beste erreformaren neurri izarra 75 urtera erreterta atzeratzeko aukera hori ez dela erabat mugiezina adierazi du. 65 ans, c'est pas un totem. Ça n'est pas un totem, je le redis. Il y a d'autres solutions qui peuvent permettre aussi d'atteindre ce qui est notre objectif, l'équilibre de notre système de retraite à l'horizon 2030. Donc sur tous ces sujets, on continue à discuter. Oiek Elizabeth Bornek lehen orduan egin dituen adierazpenak, baina esandakoa lehen bilera amaitu berriz CFDT sindikatuarekin, eta oraingoz behintzat gobernuaren argudioek ez dituzte konbentzitu sindikatuak. Eta jakin berri dugunaren Nafarroako DNA bankuak Baternaingo hobian aurkitutako beste bi hilotz identifikatzea lortu duela, Julio Peña Diez eta Francisco Belaza Fernández dira. Biak Iruñeko iparraldeko geltokiko langileak ziren, eta 1936ko abuztuan frankistek atxilotu eta fusilatu egin zituzten. Uztaian atzeman zuten Baternaingo hobia, eta dagoeneko bertan aurkitutako 5 gorpuzkinen identitateak ezagutu ahal izan dira DNA bankuari esker. Senidek emandako laginekin alderatuta ari da Nafarroako DNA bankua 36ko gerrako biktimak identifikatzen, guztira 37 dira banku honen bidez identifikatu ahal izan dituzten Nafarrak. Errepide dagokionez, ordu honetan aparteko arazorik ez, lasaitasuna behintzat errepidetan, eta giroa ere zeruak Euskal Herriaren zatirik handienean behintzat urdin eta garbi. Besterik ez. Eskerrik asko Jon Telleria lankideari, arratsaleko 5 eta 4 minutu segituan, bagoaz, aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Ez da mundu berria bideojokoena Ibai Aizpuru Arakamarentzat. Horixe du ogibide Zomorro Estudion, eta azken urtea Barraka bideojokoa garatzen igaro du. Durango azokako sormen beka irabazi zuen 2021ean, eta duela hilabete eskas egin den azokaren ekitaldian aurkeztu zuen sortzaile irundarrak berau. Parke tematikoen inguruko bideojoko bat egitea izan zuen lehen ideia, baina urrun geratzen zitzizkigula ikusita, herrietako barrakak, jolasak, txurroak eta beste hainbat elementu nostalgiko hartu ditu ardatz gisa. Ainoa du protagonista Barrakak. Herriz herri, txurro postuarekin dabilen amari laguntzen dabilen eskatoa. Jakin-min handia du Ainoak eta horrek sorgin bat askatzera bultzatuko du. Handik aurrera, sorgina garaitzea izango da nolabait Ainoaren helburua. Barrakaren sormen prozesu guztiaren inguruan hitz egiteko, bigarren kafeko laborategira gonbidatu dugu, Ibai Aizpuru Arakama. Arratsaldeon eta ongi etorri Bai. Arratsaldeon eta mila esker gonbidapenagatik. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Ondo. Bueno, Ibai, esan dugu, hilabete eskas gutxi gora bera Barraka Durangoko azoka horretan aurkeztu zenutela, zer moduzko harrera ari da izaten? Ona, egia esan apur bat geldirikan egonda neurri batean kontua, zatik berez Durangon aurkeztu nuen, eta zegoen eskuragarri ordenagailuarentzako, eta guain esklusiban esaten dizuet. Bueno. Mugikorrentzako Androidentzako ja dendan badagoela ere, eta hor duzutela. Bakuko deskargatu dugu, Mac formatuan. Ikusi dut erosi diazutela, Bai, izan du, babes pixkatean marko zaio euskal sortzaiei, baita bideojokoetan ere, eta, diskoak eta liburuak erosten ditugun bezala, bideojokoak ere erosi behar ditu. Zalantza bat daukat oraintxe, zerakutsi nahi diete gure streaming bitartez jarraitzen digutenei, eta ez du lortzen leiho txikian jartzea ordenagailu honetan. Baina, akaso hontan egin ahalko dut. Aplikazioa bera, ejekutable hori, bialtzen badut beste ordenagailu batera, funtzionatuko du, edo jetxirako... Berez. Funtzionatu barko. Bai, funtzionatuko du. Bai, eta ejekutable bat da, eta berez. Bai, ez? Horrekin nahi duzun egin dezakezu. Venga, probatuko du hemen eskuin ordenagailuan. Ez dago itxioko dendan horren bertan, eta ez dago horrelako sistema bat detektatzen dizuna, ez. Erostuzu, eta zuretzako da, teituzu horrekin nahi duzuna. Aduz, eta jetxi dudan horrekin berarekin, Androideko bat jetxi dezaket? Ez. Sistema operatiboa bakoitzeko erosketa bat egin behar da. Ez, ordenagailuka posle duzu edo zein ordenagailutan erekin, Mac edo PC. Horia, baina Androideko apartido. Ados, hemen galdera teknikoak egin ditu, nahi gabere, baina segila saigulen galderekin. Ez, da orain izan dugu, nolabait ere zabalduko dela, baina orain arte, ez dakit, ordenagailuetara eta jetxi duen jendearen alderik, feedbackik edo iritzirik edo, jaso duzu? Bai, zerbait bai, baina, oraingoz bajoak izan dira. Espero dut, nik ere ez dut gehiagi mugitu, orain da ja behin mugikorrentzako dagonean zerbait gehiago mugitza. Espero dut, azkenean ere konstiente naiz, oraingoak gaina dago euskeraz bakarrikan dago. Oraingoz planteatzen dut bakarrikan Euskal Herri mailan ateratzea, eta gero hizkuntza gehiago sartzea, eta beraz, oraingoz, esan daiteke filtro ugari edo handicap ugari dazka, dela bideojoku bat euskeraz, gainera oraingoz bakarrikan itxio plataforman, nuten indie jokuentzako ohiko plataforma bat, baina da indie joku bat ordenagailuan bakarrikan. Orduan esan daiteke filtro ugari edo zailtasun ugari jarri dizkio dela oraingoz. Bueno, esan gerezake behintzat orain aldapa gora bezala dela, baina orain hasiko dela, ez? Aldapa bera abiadura hartzen baina hasiko dela. Eta espero dut, oraingo izan da aurrera pausu bat, Androiden jartzea, eta gero nahi dut Androiden jarri hizkuntza gehiagotan, gero iOSen jartzea gustatuko litzaidake, Mac mugikorrentzako, eta nire asmoa da, hemendik denbora batera ere huelta batzuk eman da, eta zera, Steam plataforman jartzea, Steam da ez dakienarentzako, PC edo ordenagailuetako plataforma nagusia edo ofizialena, esan daiteke. Esan dugu nolabait ere 2021 Durangoko azokan sormen beka hori irabazita gauzatu edo garatu duzula proiektu hau. Eustut sormen digitala edo lako zerbait zela, ez? Bekaren gaia. Ez dakit, Barraka ideia hau beka horren deialdirako sortua izan zen espreski edo lehenagotik zetorren zerbait da? Bai. Erantzun horra, bai.
Horren benetan, bai, berez asmoa nuen agian, beste proiekturen bat erakusteko lantzen ari nintzena, baina hori, izan bertzen zerbait berri esklusibo izan bertzen. Orduan, nik banuen ideiaren bat, ez giro hortako zerbait egitea gustatuko litzaidakela. Orduan, esan daiteke denbora laburrean, prestatu nuen proiektua aurkezteko. Eta gero, irabazti zenuela jakindakoan, garatzeko prozesu hori edo, nola urtebetean ematen ote duen bideojoko bat egiteko denbora, konta iguzu, nolakoa den bideojokoa sortzeko prozesu hori? Azalduko ez duen nolaen prozesu. Normalean ikuste dut, bideojoko bat sortzerako egokiena, daude, forma desberdinak daude sortzeko, baina agian berez forma egokiena izan beharko lukena dela mekaniketatik hasi, mekanikak garatu, jokagarritasuna garatu, eta gero horreri, mundu bat sortzea, historia bat sortzea, eta bar, ez? Esan deteke dela forma bat. Eta beste forma izango litzake, gai batetik hasi, edo historio batetik hasi, eta hori joku batean bihurtzea, ez? Nik barrakarekin egin dut nasketa apur bat, zatikan, ni berez 2020 bukaeran erakutsi nuena, zen ideia bat, tematika bat, prestatu nituen irudi desberdinak, egin nuen hori mock-up edo lako prototipo edo irudi batzuk prestatu nituen, orkezpena garatu nuen eta hori, baina joku etzen existitzen. Orduan, gaia finkatuanakan, baina jokagarritasuna ez, nahiko airean zegoen. Orduan, behin nere burari gaia finkatu ondoren, hasi nintzen jokagarritasuna lantzen urte hasieran. Barkatu, baina hemen txatean parrezari dira, ze Jon Lizek ini gamer nik uste dut iruzkin hori nahiko saltxeroa dela, eta berak ere idatzi du nik zuzenekoren bat egin nahi dut. Jari, epa, gora zomorro. Bai. Eta gero, Rogerio Almeidak idatzi du, Brasildik izan diz, Brasilgoa naiz. La lengua vasca es una lengua hermosa. Euskal hizkuntza, oso hizkuntza ederra da. Kaixo, Rogerio. Ez da Rogerio gamerra den, edo nondik iritsi den gurera momentu honetan, baina ni bai gamerra, Jon Liz, hemen nabil, gure ikuslek ere streaming bitartze ikusten gaituztenek ikus dezaten, eta ari zarete Gonzalo Sardonen soinu banda hoen zuten. Hori, aipatu behar nuen, entzun bakarri, ikusi edaken bakarra, entzut nebezaken bakarra dela Gonzalo Sardonen lana, nire lagun minaren lana, musikaria, eta berak konposatu du soinu banda osoa bideojokoarena. Ojo giltza hor dago, Inigo? Bai, Manu. Eta bitartean bola txurdinak hartzen ari naiz. Yupi! Entzun dugu. Eta honekin uste dut kutsa hau iriki behar dugula, hemen badago kutsa bat, ara! Azkenean, aske naiz, 500 urte burugabe baten erruz kutsa hontan harrapaturik. Hori dio sorginak. Bai, ama. Edo sorgina itxurako piztiak. Eta hemen hasten dira komeriak, ez? Ibai, sorgina gertzen denean. Hori da. Aipatu duzu alde mekanika hori landu duzula lehen da bizi, ez dakit, bideojoko bat egiterakoan, dauden baliabideen arabera, zeri begiratu bartzaion lehenik mekanika hori lantzen da, eta gero hori da nolabait ere dauden baliabideak edo errekurtsoak mugatzen dituen, eta gero horren gainean historia bat egin behar da, edo alderantziz ere egin liteke. Nik hori esan gorka hori bibide daudela, ez? Bateri deituko genioke deitzen zaio, ez? Betik gorakoa dela mekaniketatekan hasi eta gero goruntz, gero esan daiteke itxura, gaia, historia jartzea, eta beste izango zen, goitik berakoa, nun izango zen lehenengo pentsatu, nahi dut egin, ez dakit, edo zen historia, ez dakit, emazte hil zaion persona baten historia kontatu nahi dut, eta gero, horren, dakazu burami historia bat, eta gero, nola, ze mekanika jarriko izkio? Zein, joku lasaia dozkarra, orduan hasiko zinaken horren inguruan. Baina aldiz, mekanikoki esatu zu, nahi dut egin joku bat, pertsona bat blokeak sortzen dituenak, eta blokeekin toki desberdinetara iristen izena, ez? Eta gero esatu, eta blokeak zer izan daitezke? Esan daitezke, izango zen bibideak, baina, dena normalean ere neko nasia goten da. Aipatu dugu sarreran, nolabait ere parke tematikoak zenitu, ez? Hasiera bateko ideia hartan, eta ez dakit parke tematikoen ideia hori, gero barraka izena, barrakak berak esaten du, ez? Barraka gure herrietako, denok festetan ere ikusten ditugun, eta orain herri askotan gabonetan ere egoten diren leku hoie dira, azkenean lekuak dira. Ez dakit parke tematikoen ideia, hasieran zegoen ideia hori, Ainuaren abentura honetan bihurtzerainoko bide hori, nolakoa izan den, sormen bide hori? Leko celebre, bazkarra izan daiteke ez dakit. Baina esan parke tematiko batera joan nintzen, flipatu non, oso gustu araztera. Nere obsesio momentu eritsi zen, arte liburuekin eta bar. Eta hori, esan nuen, nahi dut honen antzeko zerbait egin, baina hori pixkat handia eta hori urrun gelditzen da ere, eta
niri berez gustatzen zait garatzen dituan bideojoku edo prototipoetan bentzat, gaiak edo zerbait hurbila izatea, ez? Edo Euskal Herrian gertatzea, edo nere etxean gertatzea, edo gure herriko auzo batean gertatzea, edo ez hurbiltasun ikutu be txiki bat ematea bentzat. Eta hori, gainan barraken giroa edo neko celebra da, azkenean, ez dakit, olako nasketa raro bat izaten da ere, eta bueno, erabaki nuen, polita zela, eta ez dela gai bat gaiekin lan dutena egia esan. Eta gero badago ez, historian bertan hori ez, Ainhoa dela bere ama txurro postu batekin dabil, hor literaturatik ere badago, ez da? Ez dakit berez, jasen nahi gabi izango da, baina berez azkenean historia orokorrean oso bigarren mailan gelditzen da, jokuan. Azkenean nien naiz idazlean ez gidoilaria, eta gehiago zentratu naiz, bai grafikoetan eta jokagarritasunan. Txatari gauza pare bat, referentzia pare egin barezko, batetik, Rogerio Almeida jarraitzen du Brasildik idazten, oinarrizko hizkuntza ez dut ulertzen, baina horren soinua entzutea gustatzen zait. Euskal Herrian ere lagunak egin eta hizkuntza hau ikasi nahiko nuke. Zaharregian naiz ezer ikasteko? Bai, zera. Ez dakigu zinen zure hizkuntza, Rogerio, baina zure adina, baina inoiz ez da berandu. Zalantza, euskeraz idazten ari da edo? Bai, pentsatzen dute... Hariko da erabiltzen. Hariko da erabiltzen itzultzaile neuronalen bat, edo... Ez dakit. Ez inoiz ez da berandu. Ez, baina... Rogerio, idatzi gero... Hemen jarriko dizugu gure emaila, bigarren kafea, abildua, gmail.com. Nik ez egit brasildarrez, baina you can write us an email there, Rogerio. Hori, brasildarrez badakizun horretik. Agian ez egin inglesez. Igual, espainolez ulertuko digu, puedes escribir un email ahí, Hola, esan da igual. Baina Jon Lizek jarraitzen du txatean eta esaten dit, Inigo, beste aldetik tira egin, ez bultza. Eskerrak Jon Liz dagoen. Ni hemin nabil, badakit logikak esaten dit, kutsa bat dagoela hemen, eta jarri barru dela pulsadore baten gainean, ate irikitzeko, bultzakan abila ez du lortzen, eta tiraka izango te da. A ver. Bira, justo ordenagailu bertsioa ez dutala berritu gaur, bale. Orduan dago pixkat zarkitua. Mugiko horreko bertsioa orain bertan azkenekoa da. Baina ezin duzu kutxa mugitu? Bana biro, baina eski berak erortzen da, eta orduan saiatzen hori naiz. Egiten da, tira egiten du. Bultza ez tira egiten du. Jarriko ez parean berriro. Hori nere errua, azkeneko bertsioan konpontuta dakat. Begira. Bueno, eskerrak Jon Liz dagoen hemen gauza kontatzeko. Ezun eska gaixoa, arnasi gabe utziko duzu? Ainhoa gaixoa? Korrika eta korrika alde batetik bestera gauza mugitu, beste ere bai. Esango nuke. Baina bultzare egiten da pixkator bukaran, Bai? Listo. Bultza dut eta jarri dut gainean. Oso ondo. Erekidatea. Irikidatea. Bai. Orain gurtzateko mingaina edo beste... Orain komeriak. Joan bestaldera pasa eta listo. Pasa eta listo. Epa. Goa zurrengo pantailara. Eskerrak Jon Liz dagoen hemen txatean gauza zuzentzeko. Zeona. Eta musika nola aldatzen doan, eta duela gutxi Maialen Tellabide gure kolaboratzaile musikari aritu zen Estudio Ghibliren musika sorkuntza azken hamarkadetan nola aldatzen joan den, konpositoren lana aztertzen, nola aldatzen diren momentu ezberdinetan musikak eta bar, eta gaur jarri denean jolasa goratu naiz berarekin, ze hortxe gertatzen dira, ez? Musika aldaketa horiek hori guztia programatzea ere ez da lan erresa izango? Bueno, berez musika egia esan dira abestiak eta listo, osea, nik ez du abestiak ez dute evoluzioa. Bideojoko askotan badago musika aldatzen dena, gertatzen denaren arabera, hemen ez. Hemen dira track batzuk, eta toki desberdinetan track desberdinak daude. Egia da, bideojokoen munduan, aspalditikan egiten dela askotan hori ez, musika adaptatiboa. Hori bai dela, izugarrizko lana. Hor egon behar dira bai musikaria eta programatzailea, edo batzutan musikaria programatzailea izan behar da, eta hor bai dago lan handia dago. Gero, bideojokoen mundua ez dakit, askotan esan izan da ez, jendea bakarka jokatzen duela, zuri irakurri dizugu, aurkezpenean eta bar, familia osoarentzako bideojoko bat bezala dela, ez da? Bai, nire ustez bideojokoa da edozein jolasteko moduan, eta bueno, berez da bakarkako persona batentzako jokoa da, baina egia da hori bai guk haien bikoteakin, edo lagunekin, edo etxean ere arrunte izaten da ere planen artean, norbaitek jolastea, eta denak bideojokoak komentatzen joatea, baina bai, berez, persona batentzako eta da, edo zeinentzako moduko bideojokoa. Eta pertsonaien inguruan, pertsonaia Ainhoa bera sortzerako inguruan, irakurri dugu plastilina erabili duzula, ez dakit, normalean horrela egiten dituzun gauzak, autu zehatz bat izan den kasu honetarako,
nolako izan da prozesu hori? Berez, 2015ean, justo lagun batzukin egin nuen gure lehenengo bideojokua, hasi nintzen, lehenengo proiektu guztiak egiten dituen pixel art estiloan, ez? Hau dela, erresoluzio oso gutxikoa, ez? Eta hori, pixelak oso handiek dira, eta azkarra da, ez? Hori marrazten, azkarra da animatzen, polita galitzen da, badaka punto retro hori. Eta azkeneko urtetan egin ditut esperimentu desberdinak, bai plastilina edo beste material batzukin egin nuen arroxa izeneko proiektu bat, felpa materialekin, gero gainetikan hankatxoak marraztuta eta horrela. Berez animazio irakasten egon naiz urte askotan zehar eta ere bideojoku sorkuntza. Orduan, pues hori, gogoanakan bi gauzak nasteko noizbait, egin izan dituen prototipo txiki batzuk, game jam batzuetan, game jamak dira bideojoku sorkuntza maratoiak, nun 3 egunetan bideojoku txikitxo bat prestatu erdenez. Orduan, horrelakotan aitzakia ona da, zerbait berria probatzeko, ez? Eta arginakan ere, barrakarako erakargarriagoa zela plastilinazko zerbait egitea, zatikan berez, bideojoku gutxi egiten dira plastilinaz. Pixel art aldiz asko ikusten da, azken urteetan ere berriro, eta hori gogoan nuen pixkat arreta ditzeko edo, plastilinaz egiteko gogoanakan. Gehiena da plastilinaz, gero badakat zerbait, horretxe batzuk eta kartulinazkoak eta horrela, baina gehientsuena plastilinaz da. Bai. Nik gauzat esan behar dut, norbaitek paiazoi beldurra badie, kontuz, bai, joko honekin. Hori ere, froga egiten egon nintzenen galdetzen nuen, ez? Benga, rollo txarra ematen du honek, beldurra ematen du, baina, bueno, saiatu nez, berez paiazo nahiko simpatikoak egiten. Hori ere bada ez, apatu dugu, barraka izena duela bideojokoak, parke tematikoak epatu ditugu, herrietako barrakak egoten diren eremua, eta jolasean bertan ari gara ez, orain imenari niz ikusten, inigo buru belarri dagoela erabat, hortxe, jokoarekin. Bigarren paiazoa suntzitut. Agertzen diren elementuak ere badira ez, barraka eremu batean ikus genitzakenak. Bai, berez, hasten zara beldurrezko etxean, baina gero zapaltzen zaizu jokua plaza nagusira edo barraken plazara, ez? Bueno, herri bakoitzan, batzutan da herriko plaza nagusian daude barrakak, eta beste batzutan jartzen dira herrien beste puntan, ez? Ez inor molestatzeko gaur egun zentzua den bezala, ez? Berez jokuan da ideia, giro desberdinak izatea barraka desberdinak, ez? Eta daude froga desberdinak, oso harro gelditu naiz edez autotxokekin. Autotxokeak da erdi beste joku bat da, guz erabat kontrolak eta aldatzen dira, eta oso harro gelditu naiz, autotxokeak neko divertigarri gelditu dira. Gero adibidez, antzeko mekanika daka, baina sartzen zara gantxoa da tzaparraren makina barruan sartzen zara. Pentsatzen un mini jokutxo bat egiteazuk gantxoa kontrolatzen, baina gero esan un, haigan divertigarria zu sartzea, eta gantxoa egotea zure atzetikan, eta daudela hor hostailuak, eta bar zure atzetikan. Eta badakat ere guacamolearen mini jokua, badakat, bueno, ez dakit, Irunen tiro alpitxon deitzen diogo, baina, bueno, horrela, nik bide joku ban tripetan tiro aretoa deitzen diot. Ez dakit no jarri non izan azkenan gero jokon. Eta sorginaren trena, azkeneko mundua, ispiloen mundua edo magia aretoa, eta zer gehiago, ja, ez dakit, ja, badira toki batzuk. Eta gero dakaz zirko txikia, paliazo gehiago den toki batea. Zenba dauka bideojoko honek, Ibairen txikitako oroitzapenetatik? Zerbait, bai, nik egin onartu behar dakat, neste bideojokoak barraka izena duen, niri barraketako nera gauza gogokone beti txurrok izan direla. Beraz, hor ikusten dugu nondi datorren, Ainoaren amaren txurro. Nera amak esaten duen bezala txikita txurro jantatxea. Eta jokua horrela xazten da. Amaren gana joan eta kontu zibili barraketan eta txurroak eta... Bueno, nik gelituko dute jokua momentu batean. Ani zentzuten zuei, baina oso kontzentrautan nago. Ikusten zaitugu, bai, ikusten zaitugu. Berez hori jokua erabaki nuen, bueno, jokua berak bere izaera hartu zuen, baina azkenean jokua da puzzle txikiz osatutako joku bat. Osea, dira berez pantalla laburrak, eta hori pantalla batetik bestera berez nahiko azkar pasatzen da, eta da erdi puzzle, erdi akzio, erdi abenturako joku bat da. Gero esplorazioa badu, plazan bertan, daude personaia desberdinak, lortu ditzakezu giltzak, puztukiak, eta bar, denda ere badago, dendari esker bide gehiago zabaltzen dira, eta hori berez da nasketa bat gauza desberdinen artean.
Ikusi dugu eta aipatu dugu, Jon Liz hemen ari dela guri aholkoak ematen, jokoan aurrera nola egin ikusteko. Ez dakit, Euskal bideojoko gintzaren inguruan, zenbaterainoko komunitatea dagoen sortuta, ze osasun ikusten diozun Euskal bideojoko gintzari? Ia esan, gero eta beto. Kontuan hartuta duela urte batzuk agian ez zegoela gauza askorikan, gaur egun nik uste dut gero eta gehiago. Komunitate moduan, badago talde bat lan asko egiten duena, game erauntxia ezagutuko zutez. Etxe hontako kolaboratzaile dira, naiz irratian ere saio egiten dute, bai? Aste hartetan edo noiz igotzen duzute, edo beraiek preitute streaming bidez programa, ez da gero igotzen da irratira. Ez da gizzeazki zegunetan, baina bai. Bai, hori da. Hori game erauntxek lan handia egiten dute, kaixo, agurte ditu eta hori, gaina eskua gota diate beti gauza guztietan, eta gero sortzaile baude eskola pare bat, Euskal Herri mailan, biojokuenak, eta ere badaude gero eta sortzaile gehiago Euskal Herri mailan, batzuk, esan beharra dakat, daude ikusten duguna edo pentsatzen duguna, baina biojoku sortzaile gehiago, gertatzen dena da asko atzerrira joaten direla lanera, ez? Benetako industria dagoen tokian, eta beste batzuk, hemen gelditzen dira eta horrari dira lanean. Aurkan ezagutu nituen, One Last Breath, prestatzen ari diren bideojoku bat ere, oso polita. Laizter ateratzen dena, eta, berez, azkeneko bi urteetan edo, hori berez, desente gehiago sortzen ari da, bai batzuk komunitatekoak, gemeroantxikoak edo ari dira bideojokuak itzultzen, sortuteko bideojokuak itzultzen, eta gero ere nik uste dut, gero eta bideojoku gehiago sortzen ari garela edo euskeraz zuzenean. Baina, horren digan bidea luzea dago egiteko. Ena ez esaten ari ere, ja listo, ja. Eten ondo ez, baina tira. Industriak Euskal Herrian ez. Joera behintzat, oberakoa edo behintzat ari da mugitzen industria zerbait. Juri, gamera ontsia, okerez panaiz, 3.000 Twitch egitasmoaren parte ere bazen, ezta? Bai. Twitch euskeraz ukial izateko, alako mugimendua izan zen, gu orduan hasi ginen bigarren kafea egiten, Twitch bidez emititzen, eta, Jon Liz bera orduan ezautu genuen, eta bai gamera ontxiako jendeare orduan ezautu genuen egitasmo horren baitan, baina bai, bezeri gabe nahi nuen kontestuan jarri zertxu bat. Esan duzu bai, klaseak ematen ere aritu izan zarela, ez dakit, gazteen artean badu mundu honek sortzen du, interesa badu erakarpena. Bai, nik uste dut gaur egun normala demezela azkenean, gure garaian jokalariak baginen, ez dizut esango denak bideojokutan ibiltzen ginela, baina gaur egun ja nik uste dut orokorrean horrez da ibiltzen bideojokutan, ez? Edo bintzat gazten artean, eta gure artean nik uste dut gai hori bai, baina batez ere gazten artean jende gutxi dago, ez dena ibiltzen bideojokutan, zatikan, azteko gaur egun mugikorra denek dute. Gu gure garaian, konsola zegoen etxean sorte zakaten, ez dakit nola esan, baina gaur egun denek, persona guztiek dute pantalla ordenagailu bat eskutan, denek dute minimo mugikor bat eskutan. Orduan, eta joku asko doakoak dira ere, eta berez gaur egun bideojokuetan ibiltza da inoiz baina erresagoa. Hasieran eman diguzu esklusiba bat, ez dugu gehiegi forzatu nahi, baina ez dakit, zuk zeuk, Zomorro Studion, ze proiektu darabiltzkizue eskuartean, horrela, aurreratu daitezkeenak edo? Berez, barrakari huelta batzuk eman, eta plataforma gehiagotan ateratzea, hizkuntza gehiokin, eta eduki gehiagorekin. Eta, berez, gustatuko litzedak beti jendea topatzen duan guztian, beti esatete, eta Guillotin noizko. Badakat, proiektu bat izenekoa Guillotin, hasieran lagun batzuen artean sortu genuela, nik azkenan nire kabuz garatzea erabaki nuen, eta da hori bururik gabeko ejekutadore bat, edo berdugoa, euskaraz nola zen? Borreroa, hori da. Beti azten zen. Burugabeko borrero bat da protagonista. Nun, buruak mozten ditun, eta besten buruak jantzi egiten ditu, orduan botere desberdinak dazka. Baina lasai, dakai itxura atsegina da pixel art, eta berez animazio asko ikutu daka, bi jokoan jatzen zuen lehenengo burua olio buru bat da. Vale, ondo. Eta ero kalabazurua, eta gero garrai burua, eta gero, Vale, horrela bai, horrela onartzen. Itxura behartu du horrela zalpena. Eta dago girotua Euskal Herrian, Erdiaroa amaieran, eta hori helburua berez da zure burua topatzea. Zure burua
Filosofikoki, edo literalki. Literalki zure moztu izuten burua. Bidaia da zure burua. Ze kultureta eta ze sakona jartzen gehan, ez simple guazan zure burua, gaztameloia bilatzea. Gaztameloia esaten diozue Irun inguru hortan, lehengon gazta esan nion lagun bati, eta ez zuen harrapatzen gazta. Guk hemen Tolosan... Gazta asko. Gazta entzun dut, baina... Ez da zuena. Handikan ez. Ez da, oso gurea da. Jon Lizek esan digu, zuzeneko bat egin nahi duela, Bai. Gero esan du, akaso hobea dela Goiuri eta Inigoek egitea zuzenekoa, divertigarrigoa dirudiela. Ez dakite, aserratu egingo ginateke. Bueno, bestela ere aserratzen gara. Bai, egia da. Jon Liz, noiz egingo duzu zuzeneko hori edo, sai guzu? Akaso zuk egin barruzu zuzenekoa bigarren kafearen zuzenekoaren barruan? Wow, meta zuzenekoa. Bai, egin martzen duten hemen gure laborategian historia bat ere. Itzegin nuen aurrekoan Jon Lizekin. Vale, ados. Ea noiz itzuliko den takateklaren denboraldi berria edo, eta ez tekiela esan zidan. Bueno, trapuzarrak ireratzen ere ez garaziko, ez da? Ez. Eta gure gonbidatu ere errespetuz eta jataratu beharko dugu, eta agurtu ere laiztera agurtu beharko dugu. Hori da. Bai, Ezpurua, mila esker, Barraka bideojokoaren ingurukoak kontatzeagatik, aipatu diguzu, gilotinekin ere ari zaretela zerbaitetan, kaso bigarren kafera urrengo buelta, gilotinen inguruan hitz egitera izango da. Eskerrik asko. Mila esker zuen gonbidatzegatikan. Bagoazu aurrera, arratsaldeko 5:00 oraintxe puntuan, terdietan, eta segituan arituko gara Euskal Wikipediaren inguruan, urte berriarekin eman dizkiguten hainbat daturekin ere txoratu gara, eta eurei gure aitortzara egin nahi diegu, eta ondoren aipatuko dizuegu, dagoeneko egile eskubideetatik, libratu diren hainbat errealitate, hainbat pertsona, hainbat pertsonen lana, sorkuntza, badurako denak epemuga bat. Guk ere badaukagu, arratsaldeko 6:00 dira epemuga hori, eta oraindik urdu erdi geratzen zaigu, zuekin aritzeko, hementxe bigarren kafean zarete, naiz erratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lander, baldakik euskarazko 100 jokotik gora darela, eta Witcherren beste 3 joko aterako dituzela, eta Age of Empiresen sagako kriston... Baina zuk zelan jakiten duzu zolakoak? Game Erautxia irratsaioa. Naiz irratian, aste artero gabeko 12 eta ostaunetan, 6 Game Erautxiaren Twitch kanalean. Naiz irratia. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Oiko legez, gaurko efemeridetan ere denboran atzera eginez hasiko dugu saioa Jack Sheldon trompetista eta kantaria aurkezteko. 1920 azaroaren 30 jaio zen Jack Sheldon Floridan eta 2019an zendu zen. Aktore eta telebistako aurkezle gisa ere lan egintzuna. Jack Sheldonek 13 urtekin hasi zuen bere ibilbide profesionala eta 16ekin armadan izena eman eta bertako orkestra militarrean jozun. Binon behin armadako urteak bukatuta Los Angelesera joan zen bizitzera eta han musikari profesional gisa jarraituzun bere ibilbidea jazz taldeetan arituz eta Kaliforniako estudietarako lan eginez. Peggy Lee, Julie London, Sammy Davis, Tom Waits, edota The Monkees bezalako taldeen albumetan eta hainbat pelikuletako soinu bandetako grabazioetan ere parte hartuzun. Mendebaldeko kostaldeko jazz trompetista esanguratsuenetako bat izan zen eta mugimendu honetako ordezkari aunitzekin partekatuzun oholtza Jack Sheldonek.
Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nasbiliriko arratsaldetan eguzkiaren azken printzetan amesten zaitut kale bertzeko kantoi ilunak zuk edertzeko malkoz guztirik begian damu ezin dut jasan zergatik ez nizun esan. Urtarrilaren bata duela bi egun besterik etzen izan, oraindik urteari lehen pausoiek ematen ari atzaizkio edo lehen pausoiek ematen ari gara urte berrian, eta urte berriko lehen txioetakoa ere izan zen, oraindik urtea guretzat berria etzen hartan, Euskarazko Wikipediaren Twitter kontuak jaurti zuen, hau? Hasi da dagoeneko 2023, Caroline uartean, kribatin, munduan egun sentia ikusten duen lehen lekua da. Baina bertan ez da inor bizi orain. Hori bai, koko karramarro populaziorik garrantzitsuenetako bat du. Eta egunean zehar, noski, egun sentia lehen ikusten duten uartearietan urtarriaren bata iritsi zen gu oraindik, abenduaren 31ako meguerdiko poteoan genbiltzala edo. Eta jarraitu zuten egun guztian zehar txioak bota eta txioak bota. 2023an McMurdo basean bizi diren ikerlari guztiei Ameriketako estatu batuetako ikerkuntza basea izanik ere Zeelanda berriko ordutegia darabil, konbentzioz egopoloak darabilena bezala. McMurdon daude Antartika osoko 2 kutsazain automatikoak. Bi? Edota 2023an Amerikako estatu batuen esku dauden aleutiarretan bizizareten guztiei. Errusiaren esku dauden aleutiarretan baino ia 24 ordu beranduago esaten diozue kaixo urte berriari. Wow. Eta hemen badago kriston festa. Aleutiarrak irla batzu dira. Bai. Aleuten edo aleutiarren bertako biztanle natiboen jatorrizko talde etnikotik edo izena hartzen dutena. Eta hauek kokatuta daude noski, guk maparen tolesdura beti ikusi dugu Amerika ezkerretan eta Europa eskuinean. Baina mundu bola borobil horietako bat izan baduzu inoiz, nik zartxamar nintzala erosi nuen bat, aurri izan da, nahi izango nuken da inoiz eukien nuen opari hori nere buruari eginez, konturatzen zara, mundua beste aletik ere tolesten dela, beste aletik ere elkartzen dela, eta aleutiarrak justu, Errusiaren ekialdean, eskuinaldean mugamugan, handik eta Beringo itxastartean segituan datorren munduaren urrengo zatiarekin kokatzen dira. Han Alaskako mendebaldea edo ezkerraldea elkartzen delako tartean. Beringo itxas tarte horrek ze zabalero duela esango zenuke, Julen? Errusiaren azken puntatik Alaskarako lehenengora zenbat kilometro? Ni herri txiki bateko nauke. Ire herri txiki hartatik esango nuke Gasteiza dauden kilometroak. 75 bat? Eske... Bastante ondo. 82 dira. Ui. Baina hori izan da gero alegigatik Gasteizerako dagoen distantzia más o menos den baden, Talare zut asmatu. Bueno, ez da 82 diren, nik ere pentsatu dut referentzia argiena alegitik Gasteiza izan zitekela. Ez dakit, iparralderuntz jota, Irun motz geratuko zen, Baionaraino akaso dagoen distantzia izan daiteke alegitik. Hor nun bait. Kontua da, aleutarrek badutela hori hizkuntza eskimo aleutiarren taldeko euren hizkuntza,
inuitekin, eskimalekin, alako lotura estua badutela, eta Euskal Wikipedian murgilduzkero informazio mordoa dago honen guztiaren inguruan, beringo lurmutur hori zergatik den beringo lurmuturra, daniar jatorrizko Errusiaren Sovietar batasunaren lanean ari zen ikerlari batek, eta saltsa asko daude hor, eta bata besteak atea duta jakintza esparru oso zabala eta oso ederra dago, eta euskeraz eginikoa. Eta euskeraz eginikoa beste hau, 2023 on Denali mendiaren inguruan bizizareten Alaskar guztiei. Eta Denali mendia ikusi nuen gogoratu nintzen entzuten ari garen kantu honekin. 2015 arte McKinley izenarekin ezagutu zen Ipar Amerikako mendirik altuena. 6.180 metro ditu. Eta Denali eta McKinleyren artean urte asko izan ostean, 2015 geroztik Denali bezala ezagutzen dugu. Baina hori baino desente lehenago, unuke 2000ko hamarkadaren hasieran edo, bazebila musika egiten, Irunen Jaio eta Ondarri bitartuktako kantugile eta musikari bat, Mikel Garikoitz eta Denali bezala ezagutu genuen Euskal Herrian country euskaraz egin duen gutxi horietako bat, edo country oso amerikarra egiten saiatu den horietako bat. Eta Count 3 diskotik, bere 3. diskoa zelako, Mikel Garikoitzen Nashville iriko kantu hau. Mikel Garikoitz eta Denali. Eta Denali mendiaren txio hortatik abiatuta jakin nuen, Euskal Wikipediari esker, Denali atabasken hizkuntzan edo hizkuntza atabaskarrean edo handiena dela. Alegia, Denalik handiena esan nahi du, eta bertako biztanle jatorrizkoen atabaskarren edo hizkuntzan handiena esan nahi zuela. Baina gauza gehiago ere topa daitezke, esaterako Karabak garaian bizi diren guztientzat ere, eguberri edo urte berri ona publikatu zuten txio kontu hartan, eta Karabak garaia Armeniarren eta Azerbaijan darren arteko, lehiatutako lurraldea da. Naizen jarraitzen duzuenok jakingo duzue, gatazka honen berri, Armeniar gehiengoa badu, baina Azerbaijanek inbasio abiatu zuen, hain zuzen ere, Karabak garaian eta munduan isilarazita eta edabide gehienetatik haratago dagoen gatazka horietako bada, eta gatazka horren berri ere izan dezakezue bertan. Eta horrela txioak eta oso gauza ederrak topa daitezke. Esaterako, Tristan de Cunha uhartean 256 biztanle bizi direla. Ego Atlantikoko uharte Britaniarrau, etzen kontinentetik urrunen dagoen gizakiek okupatutako uhartea, barkatu, Britaniarre uharte hau, kontinentetik urrunen dagoen gizakiek okupatutako uhartea da. Ez dago aeroporturik bertan, eta Afrikatik 6 egun dira itxasontziz Tristan de Cunhara heltzeko. Asteburu pasa joateko gaizki. Gaizki xamar. Baina Hego Atlantikoko uhartean kolonialismoak utzitako arrasto horietakoa. Edo esaterako 2023 eta oso ona da Guadalupe uhartera bizitzera joan ziren euskaldun guztiei. Ze ez ziren joan, baina gogoratuko duzu Lezo Urreiztietaren historia. Jainkoak ez dit barkatuko filmean honen historia kontatzen da, eta bertan ark kontatzen du, ondo gordeta dauden audio grabazio batzuei esker, nola proposatu zion Eusko Alderdi Jeltzaleari erostea, Guadalupe uhartea, eta Espainiar eta Frantziar estatuek nola iniz ez zioten utziko Euskal Herriari bere estatu burujabe izateko amets hori betetzen, erosi bar genuela Guadalupe uhartetan isla bat. Negoziazioak egon ziren, Lezo Urreiztieta harremanetan izan zen Irlaren jabeekin eta hau guztia, eta tira, horrelako txioak ere ikusi genituen azken egunetan, Euskadi berrian klima epelagoa izango litzateke, eta tuna soberan dio Euskal Wikipediaren txio horrek, eta horrelako asko. Wallis eta Futunako herritarrei ere 2023 on, Frantziako itsasoz haraindiko kolektibitateak dira bi hauek, Wallis eta Futunako herritarrak, eta Frantziaren esku dauden lurraldeetatik ekialdeen daudenak. 3 erresuma dira, eta 3 errege dituzte, baina euren estatu burua Emmanuel Macron da. Eta guztia kontatzen dizuegu, benetan interesgarra iruditu zaigulako, hemen loturetatik tiraka eta Wikipedian murgilduta euskerazko eduki mordoa dagoelako eta gauza asko jakiteko aukera, baina euskerazko Wikipedia sortzen da, hainbat jende ere, musutruk eta pasioz ari delako euskal edukiak sortzen, euskal
herritar izandakoei edo direnei aitortzak eginez, emakumeak ikustarazten Wikipedian esaterako halako desoreka badagoelako noski gizarteko beste esparru askotan bezala, eta horrexegatik, deialdi hori ere luzatu nahi genizuen, zuek ere animatzen bazarete, sartu Euskal Wikipedian, eta bertan editore bihurtu, han ere Twitterren txioren batean esaten dute eurek, hemen artikulo zabal eta sakona dugu, baina eguneratzeren bat edo hautsak kentze lantxo bat beharko luke norbait animatzen bada. Tira, batzuek animatzen bazarete Euskal Wikipedian murgildu eta egin zuen ekarpena. Trafila biziak, berdez dauzkat guziak, nire bidean aizezko zuziak. Botoak korrikan, aibuei eta karrikan, nire bidean begien irrikan. Trafila biziak, berdez dauzkat guziak. Mikel Garigoitzan dena liren Highway kantu honekin, bagoaz du aurrera azken 15 minutuak bigarren kafean, arratsaldeko 6etara bidean murgilduko gara, eta jarraituko dugu domeinu publikoaren inguruan hizketan. Aizezko zuziak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. There's glitter on the floor after the party. Girls carrying the shoes down in the lobby. Urte hasiera guztietan hitz bat gaientzen da urtero. Hitz hori aldaketa da. Egutegiak aldatu behar dira, ohitura zarrak aldatzeko unea da, eta batzuentzat errutina guztiz aldatzeko aukera izaten da urte aldaketa. Urte berria, bizita berria. Lost and I'm scared and you're turning away. I want your midnights, but I'll be cleaning up bottles with you on New Year's Day. Horrez gain, lege batzuk indarrean sartu eta beste batzuk bertan bera geratzen dira. Horregatik, urteko lehen egunean, hau da, eren egun, domeinu publikoaren eguna ospatu genuen. Zergatik, entzun hau. Egun hau, urtarriaren batean gertatzen da urtero. Bernako hitzarmenaren arabera, obren egile eskubidearen epea amaitzen den egunean. Izan ere, egile eskubidek urte asko irauten dute, baina iraungitzen bat daukate. Hau da, jogurrek bezala. Horregatik, urteko lehen egunean, sortzaile askoren lana domeinu publikoan sartzen da, egile eskubide horiek agortzen direnean. Cleaning up bottles with you on New Year's Day. Hold on to the memories, they will hold on to you. Duke Unibertsitateeko Jabari Publikoko ikesketarako zentroak jakinarazi du, egile eskubidearen bulegoak 400.000 obra baino gehiago askatu dituela, urte aldaketarekin. Horrek esan nahi du, abesti, liburu, film, grabazio eta argazki asko edo nork askatasunez erabilia izango dituela edo ditugula. Don't ever become a stranger who's laugh. Egile eskubideak sortze prozesuaren zati garrantzitsu badira. Arte, literatura edo zientzia lan baten jabetza intelektualaren gaineko segurtasun juridikoa ematen baitute. Copyrightak bermatzen du sortzaileek eskubide moralak eta ondarezkoak balia ditzaketela, edozein motatako plagio edo pirateria zigortuz. Baina, zer gertatzen da egileak hiltzen direnean? Hasteko, oinordekoek eta eskubideen jabe diren enpresek obra ustiatzen jarraitu badezakete ere, legeak ezarritako denbora igaro ondoren, obra domeinu publikora pasatzen dira. Don't read the last page, but I stay when it's hard or it's wrong. Horrela, ezagutza askatasuna ere bermatzen da, eta munduari aukera ematen zaio jada gizateriaren kultura ondarearen parte diren ideiez gozatzeko. Lehenengo azalpen txatxu hau eginda ez baikaragu abokatuak, goazen ikustera 2023an sartzarekin batera, domeinu publikora pasa diren lanak zein diren. Izan ere, herrialderen arabera iraungitze epe hori desberdina da, eta horregatik sortzailearen jatorriko araudira jo behar dugu.
And I will hold on to your knees. Don't to the memories become a stranger until you laugh. Hold on. Adibidez, Amerikako Estatu Batuetan, pelikulek 85 urteko egile eskubidea dute. Lehen 75 urtekoa zen, baina Mickey Mouse babesteko edo hobe esan da, Mickey Mouseekin diru asko lortzen dutenak babesteko legea aldatu eta 20 urtez luzatu zuten. Beraz, 85 urteko egile eskubidea dute pelikulek. Horrek esan nahi du, urtarriaren batarekin 1927ko film guztiak domeinu publikora pasa direla. Eta zein dira pelikula horiek? Agian esanguratsuena The Jazz Singer pelikula. Mama, listen, I'm going to sing this like I will if I go on the stage, with this show. I'm going to sing it jazzy. Now get this. Blue sky, smiling at me, nothing but little blue sky. Do I see? Do. Eta entzuten ari garen filma da, baina gu bezalaxe entzutzutenek 1927an bazuten txunditzeko arrazoirik, Goiuri? Haze susta. Izan ere esaten dute hau dela lehen soinudun filma. Filma hau estrainatu bezain azkar, zinemak sekulako aldaketa jasan zuen. Musikalak biderkatu egin zeren eta soinudun zinemaren hastapena izan zen pelikula hau. It's gonna be a happy new year, not too long. Count with me, this is our New Year song. Let's count, baby, I'll tell you when. Baina esan bezala, herrialderen arabera aldatu egiten da legea eta 85 urteko kontu hau Amerikako Estatu Batuetako pelikulei dagokie. Guk hemen 2023arekin bat bertso batzuk askatasunez erabiltzeko aukera izango dugu. Kepa Enbeita Urretxindorrarenak, hain zuzen ere. Izan ere, bertsolari musikarra 1942an zendu zen. Eta Espainiako legearen arabera, 1987 baino lehen hildako sortzaileen obrak heriotza egunetik 80 urtetara askatzen dira. 80 urte pasa dira Urretxindorra zendu zela, eta beraz, egi eskubideak amaitu egin zaizkio bere obrari. Gorrotorikan ez dagolako nigandik Espainiarentzat. Katolikuak jakin behar dau, zer dinon goiko juezak. Besten gauzari bakean itxi, zaindu berea bakoitzak. Haugaitik biba... Edo literatura maite dugunontzat, Sherlock Holmesen The Casebook ipuin laburren bildumarekin batera, Virginia Woolfen To the Lighthouse, Ernest Hemingwayren Men Without Women, William Faulknerren Mosquitos, edo Agatha Christieren The Big Four, hau da Hercule Poireten misterio bat, guzti hauek eremu publikora pasa dira. Eta eguneko azkeneko kasua eta kasu hau nahiko bitxia da. Maria Montessori, italiar zientzialari, mediku, filosofo, antropologo, biologo, feminista, psikologo humanista, hezitzaile, pedagogo, berritzaile eta psikiatra, hori guztia, 1952an hil zen. Hau da, duela 70 urte. Bere izena daraman metodo pedagogiko ospetsuaren sortzailea izan zen, eta beraz, bere lanak aurten pasa dira domeinu publikora. Baina, hemen, badago horrela eztabaidatzeko parada, izan ere, 70ko hamarkadan Montessori komunitateko bi erakundean diren arteko liskarra egon zan. Association Montessori International eta American Montessori Societyk egin zuen hortxe edukizuten beraien aserrea, eta beraien liskarretik lege berri bat atera zen. Adirazi zuten Montessori izena ezin zuela erakunde bakar batek bakarrik eskatu. Eta beraz, Montessori izena jabari publikotzat jotzen zela, termino generiko gisa. Eskola, zentro eta erakunde askok izen hori erabil zezaten, AMI edo AMS-en onespenik gabe.
Orduan, eskola desberdin asko sortu ziren, beren buruari Montessori izena eman ziotenak, beren behar izan eta interes komertzial edo filosofiko partikularrengatik. Horregatik ezagutzen ditugu dagoeneko badaude gure inguruan Montessori izeneko eskolak, pedagogia hori jarraitzen dutelako eta izena erabiltzen dutelako, naiz eta Maria Montessori gaurko aurten ez, barkatu, duela 70 urte hiltzen. Horregatik orain arte ere erabili izan da bere izena eta erabiltzen jarraitu halko dute pertsona askok, baino hemendik aurrera bere obra gehiago askatu dira eta domeinu publikoan ditugu. Beraz, hauek dira batzuk, baina esan bezala adibide batzuk dira soilik, ez? Askoz gehiago daude. Eskerrik asko Goiuri Ezeiza Arandia, Harry Stylesen azitu bozkantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak eta agurtu aurretik bihar gurean izango den Adi taldearen eta Adi taldearekin ze musika instrumentala egiten dute, jazz girotik ez dakit fusiora eta oso esparru askeetara eta hementxe izango ditugu bateria eta saxofoi formatuan bihar, baina hori geroxeago kontatuko dizugu. It's not the same as it was in this world. It's just us. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same. Answer the phone. Harry, you're no good alone. Why are you sitting at home on the floor? What kind of pills do you want? Ringing the bell, and nobody's coming to help. Your daddy lives by himself. He just wants to know that you're well. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. It's just us. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same. Go home, get headlines, feed internet. I don't wanna talk about the way that it was. Leave America, 2 kids follow her. I don't wanna talk about us doing it first. As it was. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. Arratsaleko 5:56 minutu oraintxe eta esandakoa Adi taldearen kantu batekin esango dugu agur, bihar gurean izango ditugu, hortxe aipatu dizuegun taldeko, bi protagonista, hain zuzen ere, hortxe izango da, Gorka esango dute, oraintxe Otamendi baterian eta turbine saxoarekin. Jon Urbizu, jode, nola nagoen! Biak ala biak gurean izango ditugu, eta bihar kontatuko digute euren proiektuaren berri, bigarren disko atzean geratu zen, 3. lantzen ari dira, baina pandemiak ere hortxe erdi hibernatzen utzi zuen lan hori bihar gurean defendatzeko hementsi izango ditugu. Gu bagoaz, Julen Goiketxe Arbegozo, datorren aste arte. Ondo izan. Goiuri Ezeiza Arandia bihar arte. Eta zuei entzule, oraintxe 6etan informazioaren aria gurean hemen naiz irratian, gu bihar izango gara arratsaleko 4:05 zuekin hemen bigarren kafean. Eta hauxe, Adiren lana.
Bagoaz esan da bezala, bihar gehiagoen bigarren kafean naiz irratian, izan ondo, atxo. Keep calm and bigarren kafea.